Perfecto. Orain ez du. Hori da. Bai. Egun on, eta berriz ere ongi etorri, bigarren egun honetara. Bueno, utopiarekin segiko dugu, baina helduko diogu utopia ekosozialari. Bueno, lehenik eta behin ohar bat, programa ez dakit pare bat aldiz edo bidali dugun edo karpetan jarri dugun, baina gaurko ordutegia honela izango da. Orain Iñakik hitz egingo du, 10:30 inguru arte, ondoren Bizi elkarteko Anaiz Agirre eta Xabier Arluxet, gero atsedenaldi bat, kafea hartzeko, eta 11:45 gutxitatik 12:30 Bego Uhartek hitz egingo digu. Beraz, 12:30 ordu bat ingururako bukatuta izango da. Beste programan luzeago jartzen zuen, baina akatsa zegoen. Bueno, hori jakin dezazuen. Eta beraz, goiz hontan helduko diogu utopia ekosoziala edo deitu diogunari. Atzo hitz egin genuen zaintzaren utopiaz, eta zaintzaren utopia aukeratu genuen beste aukera askoren artean. Aldiz, utopia ekosoziala nahiko argi ikusi genuen jardunaldi hauetan tratatu beharreko gaia zela. Besteak beste, bueno, gaiak duen pertinentziagatik, gaiak aurrera eraman duen garapenagatik azken hamarkadetan, eta nola joan den aberasten, eta, bueno, kontraesanak azaleratzen, eta beste aldarrikapen edo beste borroka eremu batzuekin lotzen, ezta? Ekologia zena, gero sortu da pixka bat, edo lotu da krisi soziala, krisi humanitarioak, eta gauza guzti horiekin azken finean lotuta dauden errealidadeak direlako. Baina ez horregatik bakarrik, baizik eta Usurbilen gaudelako. Eta Usurbilen, bueno, ba, usurbildarrek egin dute borroka bat, borroka ekologiko bat esango dugu, ez? Eta borroka sozial bat, nolabait zero zabor helburu jarrita, atez ateko, zabor bilketa programa aurrerakoi eta benetan eredugarri bat jartzeko, eta gainera, erreferendum legal, bueno, legala ez balitz ere behar bada balioko luke, baina erreferendum legal batean herritarrek onartua izan zena, ez? Eta nolabait Gipuzkoan bederen, zero zabor, proiektu horren edo xede horren bueltan Usurbil herri aitzindaria izan da, eta hemen badute metatua, bai pentsamendu bat eta bai praktika bat ere. Egia da, egunez egun, erraustegia eraikitzen ari direla, eta parean ikusten dela nola dijoan hazten, ezta? Baina leku erabat pertinentea da gauza hauetaz hitz egiteko. Eta, bueno, gai honi marko eder bat jartzeko, zalantza handirik ez genuen izan hori esan, ezta? Iñaki Bárcena. Nik eta nere belaunaldiak irakasle izan nuen oso aspaldi, eta uste dut ezagutu genuen lehenengo, bueno, irakasle ekologista, aktivista eta, izan zela, ez? Eta gu beti erreferente bezala gai hauek Iñakik, ezta? Bueno, gaur egun E H U-n, zientzia politiko sailean ikertzaile da, eta irakasle katedraduna. Parte hartuz ikertaldeko koordinatzailea, eta EMAN ikerketa prestakuntzarako, bueno, talde irakasle eta ikerlari talde handi bat eta interesgarri bat biltzen duen taldeko kidea ere bai. Eta esan bezala, beti ekologiaren gaian ikusi dugu, bai ikertzen, bai irakasten, bai aztertzen eta baita ere aktibismoan. Eta ekologiarekin batera, uste dute bere pentsamendua eta bere praktika garatzen joan dela, beste hainbat elementurekin, lotu arte, izan litekeen bezala internazionalismoa edo feminismoa edo sozialismoa, eta bera jarriko digu marko bat, ez da? Nondik hasi edo nola pentsatu edo ze elementuri heldu diezaiokegun esateko. Beraz, nahi duzunean. Egun on guztioi, eskerrik asko Lorea. Bai, horre diapositiba hortan ikusten, bueno, ez da Usurbil, hori da Getxo, hori da Portugalete eta Getxo bitartean, Evaristo Txurruka, ingenierioak, egin zuen, aurkikuntza bat, hodi bat markatu zuen Bilboko itsadarretik, barrura eta kanpora ateratzeko, eta hor, orduan, bere omenez egin zuten estatua hori, ez? Eta ikusten duzuenez hor, zientziak, gizakiak, teknologiak garaitzen du natura, garaitzen du, nolabait, hori, etsaia, ez? Horrela dago, ez? Eta bai, igual Usurbileko argazki polit bat ipini beharko neuke, baina bueno. Eta Loreak esan duen bezala, be bai, nolabait, ikuspuntu dikotomiko eta batzutan eskizofreniko hortatik bueltzen gara, ez? Nolabait, beti kontatzen dute unibertsitatean askotan entzuten dugu, zuek esaten duzuen kontu horiek dira wishful thinking, zuen burutazioak nolabait errealitatetik kanpo daudenak. Eta mugimendu ekologistan askotan ere bai, gertatzen dana da kontrakoa. Ekologistek esaten dute, zuek akademikoak, zuek ikerlariak, zuek, burgeseri erdiko, horiek, pertsona horiek hor zaudete unibertsitatean oso lasai, baina ez duzu, bueno, horretan mugitzen gara, ez? Ni gaurkoan, arazo tekniko batzuk daude, argazki batzuk ez dira ikusten, baina berdin. Nahi nuke hasi asko miresten duten pertsonai batekin. Eta da uruguaiarra. Nik mundu txapelketa honetan nahi nuen Uruguai irabaztea, baina ez da posible izan. Dena den Galeanoren, olerki bat ekarri dut, eta nahi dut lehenengo 4 minututan, a ber, al badut, ipiniko dizuet, baina, bueno, bai. Ipiniko dizuet, bere hitzekin, eta disfrutatuko dugu, pentsatzen dut disfrutatuko dugula. Tartetxo, a ber entzuten dan. Ez da entzuten. Ez da entzuten, a ber, Ahal dugu ipini? Bai. Pianoa entzun behar da. Ez. A ber. Lehen entzun dugu, ¿Qué tal si deliramos por un ratito? ¿Qué tal si clavamos los ojos más allá de la infamia para adivinar otro mundo posible? El aire estará limpio de todo veneno que no provenga de los miedos humanos y de las humanas pasiones. En las calles los automóviles serán aplastados por los perros. La gente no será manejada por el automóvil, ni será programada por el ordenador, ni será comprada por el supermercado, ni será tampoco mirada por el televisor. El televisor dejará de ser el miembro más importante de la familia y será tratado como la plancha o el lavarropas. Se incorporará a los códigos penales el delito de estupidez que cometen quienes viven por tener o por ganar en vez de vivir por. Por vivir nomás, como canta el pájaro sin saber que canta y como juega el niño sin saber que juega. En ningún país irán presos los muchachos que se nieguen a cumplir el servicio militar, sino los que quieran cumplirlo. Nadie vivirá para trabajar, pero todos trabajaremos para vivir. Los economistas no llamarán nivel de vida al nivel de consumo, ni llamarán calidad de vida a la cantidad de cosas. Los cocineros no creerán que a las langostas les encanta que las hiervan vivas. Los historiadores no creerán que a los países les encanta ser invadidos. Los políticos no creerán que a los pobres les encanta comer promesas. La solemnidad se dejará de creer que es una virtud. Y nadie tomará en serio a nadie que no sea capaz de tomarse el pelo. La muerte y el dinero perderán sus mágicos poderes y ni por defunción ni por fortuna se convertirá el canalla en virtuoso caballero. La comida no será una mercancía, ni la comunicación un negocio, porque la comida y la comunicación son derechos humanos. Nadie morirá de hambre, porque nadie morirá de indigestión. Los niños de la calle no serán tratados como si fueran basura, porque no habrá niños de la calle. Los niños ricos no serán tratados como si fueran dinero, porque no habrá niños ricos. La educación no será el privilegio de quienes puedan pagarla, y la policía no será la maldición de quienes no puedan comprarla. La justicia y la libertad, hermanas siamesas, condenadas a vivir separadas, volverán a juntarse, bien pegaditas, espalda contra espalda. En Argentina, las locas de Plaza de Mayo serán un ejemplo de salud mental, porque ellas se negaron a olvidar en los tiempos de la amnesia obligatoria. La Santa Madre Iglesia corregirá algunas erratas de las tablas de Moisés y el sexto mandamiento ordenará festejar el cuerpo. La Iglesia también dictará otro mandamiento que se le había olvidado a Dios: amarás a la naturaleza de la que formas parte. Serán reforestados los desiertos del mundo y los desiertos del alma. Los desesperados serán esperados y los perdidos serán encontrados, porque ellos se desesperaron de tanto esperar y ellos se perdieron por tanto buscar. Seremos compatriotas y contemporáneos de todos los que tengan voluntad de belleza y voluntad de justicia, hayan nacido cuando hayan nacido y hayan vivido donde hayan vivido, sin que importe ni un poquito las fronteras del mapa ni del tiempo. Seremos imperfectos, porque la perfección seguirá siendo el aburrido privilegio de los dioses. Pero en este mundo chambón y jodido, seremos capaces de vivir cada día como si fuera el primero y cada noche como si fuera la última. Bueno, ba, ez dakit, ni piti bat emozionatu naz, beti emozionatzen naiz, Escritor y periodista uruguayo. Ahora, orain ez dakit, hau nola Ha escrito algunos. Vale. Ba hori, ba, utopiari buruz askotan, nire ustez, utopia hoberen definitzen duten horiek dira poetak, ez? Eta hau hemen ikusten duzuen esaldi hau ez da Galeanorena, baina Galeanok, beste zinegile baten, olerki hau edo esaldi hau erabiltzen esaten duena, utopiak laguntzen digula ibiltzeko, mugitzeko, ez? Duda guztien gainetik Eta, bueno, niri gaur, zer esango dizuet, gaur nolabait, ekoizten ari den ideologia berri batetaz hitz egin behar dizuet, ez? Gainera, ambivalentzia edo dikotomia hortatik, hau da, alde batetik, ikasten ari garen ideologia bat, utopia bat dana, baina praktikatzen ari garena be bai alde batetik aztertzen ari gara zer gertatzen ari dan munduan, hibridazio prozesu hortan, eta alde horretatik badakigu ideologia bat dala, eta ideologia bat ez da, ideologia eta utopia ez dira gauza bera, ez? Orduan, horregaitik hasi nahi nuke piti bat kontzeptuak lantzen, ideologia, utopia, mitoa eta mentalitatea. Lau kontzeptu horiek, ideologia ospe txarreko kontzeptua da, dudarik gabe. Atzo Albak komentatu zuenean nola, bueno, utopia klasikotik utopia berrietara mugitu garenean, hain zuzen ere garai hortan ideologien bukaera asmatu zuten, Daniel Bell, Ramon Aron, eta abar, eta abar, ez? Eurentzako, nolabait, sozialismo eta kapitalismoaren arteko talka hori gainditu behar zan, gaindituta zegoen, eta gero etorriko zaigu, nolabait, 20 urte, 30 urte beranduago, Francis Fukuyama esatera historia bukatu dela, ez? Nolabait, lehia ideologikoen arteko paradigma hori bukatutzat eman behar dugula. Dena den, guk oraindik errebindikatzen ditugu ideologiak, ideologiak existitzen dira. Neoliberalismoa da nolabait, ez dakit, bere burua ideologiatzat jotzen ez duen ideologiarik potentena munduan dagoena. Baina ideologiak existitzen dira, ez? Horrek daukazue, hortxe Letamendiak egindako azkenengo liburua, guk gure ikasleei pasatzen dieguna. Aldiz, jendeak pentsatzen du, hori da Anoeta, hori da Anoeta. Eta ez dut ipini dut Anoeta eta ez San Mamés. Askotan esaten dugu San Mamesen edo Anoetan, edo holako futbol zelai handietan, milaka pertsona biltzen direnean, ideologia desberdinak biltzen dira. Ez dira feminista asko joango, baina jeltzaleak bai, kristau-demokratak, liberalak, sozialistak, komunistak, anarkistak. Baina hor, biltzen direnean, biltzen dira mentalidade berekoak direlako, ez ideologia berekoak direlako. Ez dira ideologia berekoak, baina mentalidade berekoak bai. Hau da, nolabait, sexua, maitasunaz, dibertsioa, kirolaz, kulturaz, horretaz, antzerako pentsamoldeak, esate dituzte. Eta hori interesantea da. Hemen daukazue Pruden, aspaldiko partez dut ikusten, baina lehengo garaiko Pruden Gartziak, askotan, gogoratzen dut berak emandako historiako, irakasaldi baten, UEUn. Gomendatzen dizuet, 91an, argitaratutako artikulu hau, nun berak esaten du mitoa eta utopia askotan elkarrekin agertzen direla, baina, banandu behar dituela. Eta berak hitz egiten du hain zuzen ere, Euskal Herrian, garai hortan, oso mitikoa zan, borroka armatuaren, nolabait, violentziaren erabilera iraultzailearen mitoa, eta gero pakearena ere bai, ez? Eta, mitoak esaten du berak, gizarte baten dauden kontraesan sozial eta politiko eta kulturalak gainditzeko nolabait, errepresentazio lirikoak, edo irudiak edo eta gainera mitoak ezin dira deskonposatu, ezin dira analizatu. Mitoak dira mitoak eta osotasunean hartu behar dira. Zuri gustatzen bazaizu Bob Marley eta Bob Marley baldin bada zuretzako kantaririk onena, zuri mitoa bada, horrek ez du esplikaziorik, horrek ez du azalpenik, gustatzen zaizu eta kito. Aldiz, utopiak, eta hori da berak esaten duena, utopiak hitzetan azaltzen dira. Utopiak begiratu, aztertu, baloratu, zatikatu, elkarrizketatu, negoziatu, konpartitu egiten dira. Eta azken batean zergatik lortu egin, lortzeko posibleak direlako. Hau da, utopiak diseinatzen dituzte errepresentazio posibleak, posibleak, desiragarriak. Eta hortik abiaturik, nik esango nizuen, zergatik, planteatzen dugu, nire autore referente nagusiak, bueno, lehenengo eta behin ahaztu zait. Ekarri dizkizuen liburu sorta bat hor, ez dakit, dozena bat liburu, gai honetaz, sakondu edo edo ikasi edo eztabaidatu nahi duena. Niretako nire autore favoritoenak dira bi hauek, ez? Bata madrildarra, Jorge Raisman, eta bestea franko-brasildarra, Michel Lowy. Adosago nago nolabait esanda Raismanekin. Ez Raismanek duela hilabete bat atera berri du Ecossocialismo Descalzo, liburu hau. Lowyrekin, nere lagun handia da, baina Lowyrekin daukadan problema da ez duela kontutan hartzen feminismoa. Eta hori niretzako hutsune handia da. Jorgek bai, Jorgek bai. Jorgek, irakurriko dizuet, Jorgek, bueno, Lowyren liburuan, Lowyk esaten du, como muy bien dice Jorge Raisman, este proyecto, ecosocialismoa, no puede rechazar ningún color del arco iris, ni el rojo del movimiento obrero anticapitalista e igualitario, ni el violeta de las luchas por la liberación de la mujer, ni el blanco de los movimientos no violentos por la paz, ni el negro del antiautoritarismo de los libertarios y de los anarquistas, y menos aún el verde de la lucha por una humanidad justa y libre en un planeta habitable. Nire ustez, hemen, osea, kolore edo aniztasun honen errebindikazioan dago nolabait gure ekosozialismo feministaren baliorik handiena, ez? Esaten badidazue, sinbolo batekin nik asko miresten dut komiki hau. Komiki hau 80. hamarkadakoa da, hau The Guardian, The Guardian egunkarian atea zan, eta ikusten duzuenez, hor dago neska aktivista bat, eta hazkunde ekonomikoaren itsasontzitik gidatzen direnak, lehenengoa da Reagan, bigarrena da Margaret Thatcher, eta hirugarrena sozialdemokrata bat, Schröder, hor, ez badakizu orain Schröder dala Gazprom, Sobietar Batasun, bueno, Errusiako gas enpresaren burua, ez? Ba, nire ustez, ekosozialismo feministaren irudia hauxe da, hau da, nola aldatu norabide hori, nola itsaso horreri, hori nolabait, Walter Benjamin, be bai, esaten zuen nolabait, gizateriak edo jendarteak hartutako norabide hori, norabide erratu horreri, emergentziako frenoak aplikatu behar genituela buelta emoteko, zeren bestela amildegira goaz, ez? Atzo kolapsoaren kontu hori atea zan, nik esango nuke daukagun krisia ez da krisi ekologikoa soilik, daukagun krisia da zibilizazio krisi bat. Atzo be bai komentatu zan nola ekonomia, ba, beste begiekin, beste eskuekin, hau da, beste planteamenduekin, aztertu behar dugula, baina niri gustatzen zait beti gogora ekartzea Platonek esaten zuen, ekonomia oikos, grekieraz da etxea. Eta ekonomia eta ekologia gauza bera dira, etxearen zaintza. Baina Platonek esaten zuen, gizakiok konfunditzen genuela ekonomia, etxearen zaintza, ekologia, eta krematistika. Krematistika da, salerosketak, nolabait kontratuak eta nolabait, merkantilismoaren dinamikak, eta ekonomia beste gauza bat da, ez? Aprobetxatzen dut esateko ere bai, kontzeptualki ekologismo eta ekologia ez direla berdinak, zientzia eta gizarte mugimendua ez da berdina, eta beti ikasleei beti esaten diet, zuek sozialismoa eta soziologia oso ondo desberdintzen dituzue, ez? Ba, sozialismoa eta soziologia baldin badira diferenteak, ekologia eta ekologismoa ere bai. Ere bai. Asuntua da, daukagun krisia ez da bakarrik ekologikoa, ez da bakarrik energetikoa, ez da bakarrik atzo ikusi zen bezala zaintzaren krisia, da ere bai krisi ideologiko bat. Hau da, gaur egun poztegiaren, sasoi batean sartu gara, nun, ba, bueno, nolabait, gure Nolabait, bueno, Jule Goikoetxeak aurten ateratako liburu hortan, ez, demokraziaren privatizazioa ikusten ari gara, ez? Eta horrek be bai suposatzen du krisi politiko ideologiko nagusi bat. Bueno, hor mugitzen gara, guk esaten dugu, ekologistok esaten dugu, 21. mendearen hasieran krisi ekologikoaren bi aldeak direla, alde batetik krisi klimatikoa, hor daukagu dema izugarrizko importante bat. Ekarri dizkizuet argazki batzuk, baina ez dira ikusiko, ez dakit zergatik, baina bueno. Eta beste alde batetik daukagu krisi energetikoa, hau da, hemen zenbat jende daki zer dan petroleoaren gailurra edo peak oil? Nork ez daki zer den peak oil? Batzuk ez dakizue zer den peak oil. Ba, peak oil oso gauza erreza da, eta da ingeniero ipar-amerikar batek, Hubertek asmatutako kontu bat. Hau da, zuk, petrolio putzu bat zabaltzen duzunean, hasten zara, bueno, petrolioa, beti borrokatzen dut honekin, petrolioa ez da produzitzen. Petrolioa erauzi egiten dugu. Petrolioaren dimentsio ekonomiko, politiko, finantzieroa izugarri handia da, baina peak oil, esaldi hor, osea, kontzeptu horrek esan nahi duena da, jadanik, duela 5, 6, 10 urte, gure amalurra planeta barruan egondako petrolioaren erdia baino gehiago kontsumitu dugula, erauzi egin dugula, erre egin dugula. Orduan, geratzen zaigu erdia baino gutxiago, eta hemendik aurrera, hurrengo hamarkadatan, izango dugu petrolioa bai, baina garestiagoa, zikinagoa, txarragoa, askoz zailagoa topatzeko, orain ari gara ateatzen petrolioa, ozeanoaren erdian 3000 metrotara, eta horrek adierazten du nolabait, energia, petrolioaren energia, ikatzaren energia, uranioaren energia, gas naturalaren energia, gero eta gutxiago izango dugula. Horrek esan nahi du, nolabait, hori horrek markatzen duela norabide berri bat, ez? Norabide berri bat, hau da, guk esaten dugu trantsizio energetiko baten barnean gaude sarturik, baina goaz, trantsizio energetikoak existitu dira, neolitikotik hona 3-4, ez? Biomasatik pasatu ginen ikatza erabiltzera modu industrialean, ikatzatik pasatu ginen petroleora, petroleoa gero kombinatu dugu uranioarekin, baina orain goaz, hurrengo urratsa da urrats energetiko askoz eskasagoa. Hau da, energiaren disponibilitatea gero eta, ez dut, modu apokaliptikoan hitz egin nahi, baina gure seme alabek ezagutuko duten mundu energetikoa oso diferentea izango da, ez? Ez, energia berriztagarriak, bai, energia berriztagarriek, dauzkate arazo batzuk petroleoak ez daukana. Eta, bueno, horretaz ez naz luzatuko, nahi baldin baduzue gero eztabaidan egingo dugu. Hauek dira ikusten ez diren argazkiak. Lehen esan dizuet, guretzat ekosozialismo feminista da tresna ideologiko bat eta ere bai utopia bat, ez? Alde batetik, sozialismo errealaren, estalinismoaren bideak, ezagutu ditugu, horiek ez ditugu nahi, hori ez da gure sozialismoa. Baina berdintasun hori Jorge Riechmannek esaten duen igual libertad, ez? Berdintasun, askatasun, osea, ezin bi Galeanok esan du olerkian justizia eta askatasuna ezin direla, nik esango nuke, bueno, berdintasuna eta askatasuna ezin dira banandu, guretzako, ezin da esan bata ala bestea, hori. Eta, bueno, ikusten dugu horren errebindikazioan, atzo Eduk hitz egin zigun, nolabait Foru Sozial Mundialen, bueno, leloen garapen horren inguruan, baina, bueno, beste mundu posible hori diseinatzen ari da, nolabait, munduko abots askorekin, ez? Eta, zergaitik hiru eta ez gehiago. Bueno, gure ustez,. Orain mugitzen ari garen trantsizio energetiko, trantsizio ekologiko horretan, hiru parametro oso kontutan hartu beharrekoa dira. Bata, sustengarritasuna. Hau da, sustengarritasuna ez da baldintza bat eman, ez, edo mundu, edo ama lurra sustengatzen dugu, edo mantentzen dugu, edo posible egiten dugu bizitza iraunkor egitea, edo kale egingo dugu. Hau da, sustengarritasuna da ezinbesteko baldintza. Bigarrena, justizia soziala. Ezin dugu pentsatu modu, hau da, ekoautoritarismoa, ekofasismoa posiblea da. Gainera, ez, esango dut, ez bakarrik fasismoa eskumatik, ekoautoritarismoa ezkerretik be bai posible da. Eta ezagutu dugu esperientzia estalinista, nik uste dut nahiko adierazgarria izan dela, ez? Sobietar Batasunean edo beste herrialde sozialistetan egon dan mespresua naturarekiko, egon dan nolabait, ba, ni gogoratzen dut, beti ipintzen dut adibide hori, ez? Lehenengo Nazio Batuek egin zuten lehenengo bilera ekologista edo ekologiaren gainean izan zen 1972an Estokolmon, Man and Biosphere. Eta hor, Sobietar Batasuneko ordezkariak argi eta garbi esan zuen, krisi ekologikoa da zuek kapitalistok daukazuen problema. Guk, herrialde sozialistetan, ez daukagu arazo ekologikorik. Guk badauzkagu tresna egokiak krisi ekologikoa gainditzeko. Sozialismoa eta partidoa. Eta halaxe joan zan. Eta gero etorri zan Txernobil, gero etorri zan Araleko itsasoaren krisia, gero etorri dira, etorri direnak, ez? Alde horretatik, pentsatzen dugu, sustengarritasuna, iraunkortasuna, jasangarritasuna, justizia soziala eta bide demokratikoak martxan jartzea, horiek hirurak, ezinbestekoa direla. Eta horretan, nolabait, hiru konponente horiek ekologikoak, langileriarenak, sindikalak, sozialistak, anarkistak, eta baita ere feminismotik datorrena uztartu behar direla. Eta horrek bine zuet, panpin errusiar horiek, ze, claro, asuntoa da nor sartzen dan noren barruan, ez? Eta nola uztartzen diren. Ipini dizuet hor, kuriosoa da, Silvia Federicik ez zuen nahi, liburu hontan bere aurpegia ipintea, ez? Badakizu, ez? Liburu hauen, ez dakit, bilduman, emakume desberdinen aurpegia ipintzeko zan, eta Silviak esan zuen ezetz. Eta ipini zuten, argazkian, irudi hau, baina Silvia Federici ekarri dut gogora esateko, Silviak esaten du momentu hontan ekosozialismo feministaren espresioak, adierazpenak badaude, eta Latinoamerikara baldin bagoaz, edo Indiara baldin bagoaz, edo Afrikara baldin bagoaz, ikusiko ditugu emakumeak ari direla berdintasun soziala, sustengarritasuna, ama lurraren defentsa eta euren eskubide, emakumeen eskubide horiek, jorratzen, ez? Alde horretatik, nolabait, esango nuke, lehen esan duten bezala, badala, ekosozialismo feminista badala errealidade bat nolabait, praktikatzen ari dana munduko hainbat lekutan, ez? Sozialismoaren gaia klasean ematen dugunean, beti ipintzen dute, eskema hau, atzo sozialista utopikoei buruz, ez dakit, kritikak esan ziren, nik pentsatzen dut sozialista utopikoek, sozialismoaren aztarna modernoak martxan ipini zituztela, Proudhon anarkismoan jartzen da, baina hor egon daiteke Saint Simon, Fourier. Egia da, Fourierren falansterioak nahiko, nolabait, nahiko zientifikoak izan behar ziren, eta ez dakit, horretaz hitz egin dezakegu luze, baina eurek egindako esperimentu horiek, nire ustez, kapitalismoaren aurrean egindako lehenengo saioa izan zen. Egia da gero etorri diren saio guzti horiek,. Hemen eskinan daukazue sandinismoa. Sandinismoa oso saio importantea izan zen. Eta guk gure garaian ezagutu genuen iraultza oso eredugarria izan zen. Eta atzo hitz egin genuen Daniel Ortegari buruz. Eta badakigu orain sandinismoa zer nolako krisian dagoen. Eta ezkerrak ezin du hori ukatu. Orduan, nolabait sozialismotik hartu behar dugu, nolabait esan da, fruitu onak eta fruitu ez onak. Sozialismoan egondako esperientzia ezkorrak, esperientzia negargarriak alboratu behar ditugu, ez? Hori alde batetik. Baina feminismoan berdin. Pasadan egunean, eduki genuen eztabaida bat, gure ikasle batekin, ze berak esaten zuen nolabait, feminismoaren genealogia, ez dago feminismoaren genealogia bat, ez dago feminismo bat. Daude feminismo asko. Hillary Clintonek errepresentatzen duen feminismoa, ez da gure feminismoa. Feminismo burgesa, feminismo liberala, feminismo sozialista, feminismo radikala, emakume beltzen feminismoa, dira feminismo diferenteak eta batzutan kontraesaleak, eta onartu behar dugu emakume guztiak ez direla berdinak, emakume guztiak ez direla berdin zapalduak. Nik urtero egiten dute ariketa bat klasean oso interesgarria dana, ez? Konparatzen ditugu Estatu Batuetako mediku zirujano bat, familia on baten bizi dana, eta dituen problemak bere lanean, bere ospitalean, bere familiarekin, eta dituen beldurrak kaletik gauaz ibilteko. Eta konparatzen dugu bere etxean, bere umeen zaintzan dagoen Latinoamerikako errefuxiatu politiko baten egoeraz, eta gero Afrikako neska gazte baten, nekazari baten egoera. Hiru emakume horiek, esaten du Roberta Gardnerrek bere liburuan hartutako ariketa bada, esaten du, hiru emakume horiek, zapalduta daude? Bai, berdin zapalduta daude, elkarrekin egon daitezke mugimendu feminista berdinean. Zentzu al du hirurek, burruka edo aliantzak egitea? Bueno, nire ustez hori horrela, eta ekologismoan berdin. Ekologismoan berdin, hau da, ekologismoan daukagu, ekosozialistak direnak, edo ekoanarkistak direnak, hau da, kapitalismoaren logika burrukatzen duten horiek, eta beste batzuk ez. Ni poz handia irakurri nuen, joan den urtean, Juantxu López Uralde, Juantxu López Uralde donostiarra izan da Greenpeaceko zuzendaria urte askotan, eta pasadan urtean, orain dago parlamentuan, Podemosekoekin, bueno, Equokoa da, eta esaten zuen, pasadan urtean prentsan, krisi klimatikoaren errudun nagusia kapitalismoa da. Eta nik esaten nuen, jode, Juantxo, por fin, kapitalismoa, ulertu dugu kapitalismoa bere eredu sozioekonomiko horrekin sortzen duen problematika dala klima aldaketa. Hau da, klima aldaketa ez da zerutik etortzen dan problematika bat. Eta hori entzutea, Naomi Klein, gauza berak esaten du, bere azkenengo liburuan, ez? Orduan, ekologismoan ere bai, ditugu, ekologista ideologikoki oso desberdinak direnak, hor daukazue, nolabait korronte desberdinak, eta korronte horien arteko aliantzak, eta nolabait, planteamendu bateragarriak existitzen dira edo ez. Zer esan nahi dut honekin? Adibidez, gure ustez, ekosozialismo feministaren, indartzerako, Jorge Riechmannek esaten du, bi korronte ideologiko nagusi bildu behar direla bere problema guztiekin. Bat, ekofeminismoana, hor daukazue neskato horiek, horiek dira Chipko, mugimendua Indian, deforestazio planak egiten zirenean, emakumeek besarkatzen zituzten, zuhaitzak defendatzeko. Eta Chipko mugimendu honek irabazi zuen, Vandana Shivak, hain zuzen ere, egin zuen famatua munduan zehar mugimendu hau, ez? Baina, ekofeminismoan ere bai korronte desberdinak ditugu. Eta korronte batzuk, atzo, Usurik esaten zuen bezala, ez? Zaintzaren planteamenduetan, planteamendu desberdinekin mugitzen gara eta batzuetan ikusten ditugu nolabait arrisku esentzialistak. Badaude ekofeminismoan korronte batzuk esaten dutela emakumeak batez ere amak gara. Eta ama, ama lurra bezala zapaldua izaten gara, eta batzuk esaten dute ez, emakumeak ama izateaz aparte bagara gauza desberdinak. Eta ez, edo eskubidea ditugu amatasunaz aparte beste funtzio sozialak eta politikoak egiteko, ez? Orduan, zer esan nahi dut honekin? Ba, nolabait, ekofeminismo eta ekosozialismoaren barneko eztabaidatan oraindik argitzeke daudela puntu asko. Adibide bat, teknologiana. Alicia Puleo, Valladolideko unibertsitateko irakasleak esaten du, emakumeek ezin dutela baztertu modernitatearekin etorritako aldaketa teknologiko askatzaileak. Eta guk be bai askotan esaten dugu, ez? Gure amek, gure amomek, adibidez, arropa garbiketan izandako, izurdiak, eta garbigailuek, nik gogoratzen dut, Susana, zu be bai, Kuban egon ginenean, Kubako komunitate txiki batean, nun elektrizidaderik ez zegoen, eta nolabait ari ziren, energia berriztagarriekin euren kontuak asetzen, eztabaida holako gaur bezalako, ez dakit, kopuruaz, 40-50 lagunen arteko asanblada baten esaten genuen, bueno, zer behar duzue? Udaletxeak zer ekarriko dizue hurrengoan? Garbigailuak ala izozkailuek? Gizonezkoek izozkailuak nahi zituzten, emakumezkoek garbigailuak. Zergatik? Ba, nolabait, etxeko funtzionamenduan batzuek eta besteen, nolabait, behar izanak desberdinak zirelako, ez? Orduan, problema da, teknologiaren erabilera nolakoa da. Badaude, eta hori da nolabait, Jorge Riechmannek askotan kritikatzen duen eta liburu hontan, nolabait hartzen duen norabide kritikoa da, ez erori teknolatrian. Teknologiak behar ditugu, teknologia berriak erabili behar ditugu, baina teknologia ez da irtenbidea. Irtenbide teknologikoak ez gaituzte aterako krisi ekologikotik edo krisi sozialetik. Orduan, ekomodernismo edo azelerazionismo, horrek, batzuen ustez hori da etorkizuna, ez? Nolabait, kapitalismoa oso malgua da, eta kapitalismo berdeak, ekonomia berdeak, ekarriko digu, krisi ekologiko eta nolabait, zaintzaren krisiaren gaineko, soluzio bideak. Nik, uste dut hori, eztabaidatu behar dugula. Egin nahi nuen, ariketa bat, baina ez dakit garaiz gauden. Hauek dira, aldizkari ekosozialistak. Proposatu nahi dizuet, hemen, paper bana, banandu mesedez, eta bakoitzak har dezala paper bat, berdea hartzen dutena, hau da sozialismoa, hori da ekologismoa, eta hau da feminismoa. Bale, bakoitzak har dezala bat, nahi duena, tokatzen zaio. Eta paperean, mesedez, bakoitzak har dezala paper bat, eta paper berdea dutenak, edo hartu dutenak, horiek dira bat, paper berdea hartu dutenak dira bat. Eta horiek paperean, ahal badute idatzi, idatzi dezatela bi gauza. Bata, ekologismoak sozialismoarekin bat egiten duenean, non dago? Non dago? Aliantza horren alderdi positiboa eta zeintzu diran ahulezia, zeintzu dira problemak. Hau da, nolabait, aldebiko. Txanpon edo moneta bat bezala, ekologismoa biltzen baldin bada sozialismoarekin, horrek ekarriko ditu indartze batzuk, baina be bai, seguru aski, ahulezi batzuk. Eta hori da nolabait nik galdetu nahi dizuedana. Zuek zelan ikusten duzue, hau da, jarri zaitezte ekologista, feminista edo sozialista, anarkista baten pertsonean, ez? Eta berde koloreko papera dutenak mesedez pentsatu. Ekologistak baltzen baldin badira sozialistekin, non daude abantailak eta non daude eragozpenak. Eta biltzen baldin badira feministekin, berdin, non daude alde onak eta non daude alde txarrak. Paper gorria edo laranja duzuenok, berdin, sozialistak, anarkistak, ezkertiarra zarete, eta alde horretatik ekologistekin bat egiten duzuenean, zer dago positibo? Eta ekologistekin biltzen zaretenean, zer dago negatibo? Sindikalista batek, berdeekin, ekologistekin batzen danean, zer irabazten du, zer irabaz lezake, eta zer galdu. Eta feministekin berdin. Eta hirugarrena, emakume feminista baten perspektibatik, mugimendu feministaten perspektibatik, feministek besarkatzen dutenean ekologismoa, zer irabazten dute, eta zer galtzeko arriskuan jartzen. Hori da, eskatu nahi dizuedana. Oso gauza, hau da, bururatzen zaizuena, ados? Bien bitartean, pentsatzen ari zaren bitartean, irakurriko dizuet, aldizkari italianoetatik ateatako olerki bat, eta horrekin gaurko saioa nik, nire partetik bukatutzat emango nuke, ez? Qui e ora, hemen eta orain, garai bat izateari utzi dion garai baten seme-alaba gara, baina ez dugu beste bat sortzeko beharrik. Duela 100 urte sortu ziren zibilizazioaren semeak eta alabak gara, eta izarren iraultza betetzea nahi dugu, soilik. Gezurrez beteriko munduaren seme-alaba gara, eta bere kontra egia esatea ez da nahikoa. Egia bizi behar dugu guk. Iraultza galdu guztien seme-alaba gara, hauxe da gure erloju bakarra, porrot horrek ez baikaitu ikaratzen. Bere denboraz preso den garai batean bizi gara, irteerarik gabeko eranaldi batean. Heldua gara eta ez dugu lekurik, leku batez ulertzen dana. Horregaitik, bizitzea eta bizitzeko leku bat izatea da gure iraultzaren infinitoa. Itzulia ematen, hondakinak ikusten ditugu, eta aurrera begiratzen hondakinak ikusten ditugu. Orainaldi hau ateaz beterik barreiaturik baitago, amets ozpinduen hondakinez eginda, poliziaren ezkutuaz, irudi berberak etengabe proiektatzen duten plasma pantailekin. Existitzen ez den etorkizun bat, leku bat ez dana. Ateek hemen gobernatzen duen ezereza babesten dute. Utopiaren helburua da elkarbizitzeko ohituraturik gauden hori, eta horregaitik dena eztabaidatu behar da, hemen eta orain. Horregaitik badakigu ezer ez digutela emango, ez badugu guk gogorarazten. Hemen eta orain. Orainaldi honetatik irteera bakarra da vertikalki ibiltzen duguna, gorantz eta beherantz. Ahotsak datozigun lekutik, datozenak eta jadanik egon direnak. Bizitza eta heriotza askatzea, garaituak errebindikatzea, nihilismo garaitzea da egin behar ezina eta aukera bakarra, orainean egon, orainaren aurka. Eta toki bakarra eta denbora bakarra guzti horrentzat, guretzat itxaropena eta urreikalmendurik gabeko seme-alabentzat da. Hemen eta orain. Bakoitza berriro jaiotzen ari denean, zure ondoan eta zurean eta zurean eta zure ondoan ere, sakrifikatutako egien munduak, suntsituta izan merezi duen gezurrezko mundu honen barnean egun martxan doana. Beste denborarik ez dago, ez dago beste lekurik, ez dago egirik, gu geu garena baizik. Datorren denbora eta lekua naiz, datorrena, hortxe bertan datorrena, orain zu zauden lekuan, nire ondoan, gu gaude soilik, hemen eta orain. Eskerrik asko. Orain zuen txanda da. Zer idatzi duzue? A ber, ze abantailak eta ze eragozpenak ditu feminismoak ezkerreko sindikalistekin biltzen danean? Zer irabazten dute ekologistek sindikalistekin biltzen direnean? Ze arriskuak izan dezakete? Sindikalistek, langile sozialista, anarkista, komunistak, feministekin bat egiten dutenean, zer irabaz dezakete eta zer galdu? A ber, Usuri, zuk horretaz, atzo planteatu zenuen. Ez, ez nik ekologismoarekin pentsatu. Bai, eta zer? Nik ipini dut limiteen jabe egitea. Bai. Eta hortik bizitza on bat eraikitzeko, eta hortik bizitza on bat zer den eraiki ahal dugula, ez? Baina limiteen jabe izatea garrantzitsua dela. Bai, hori da gauza oso importante bat. Eta horren zerikusia du teknologia edo teknolatriarekin. Mugak. Hori ekofeminismoak, lehenengo lerroan ipintzen duen mugak ditugu, ezin dugu nahi duguna egin. Eta, bueno, hori mugarena, hori oso gauza, osea, iruditzen zait oso importantea dela mugak, ditugun mugak, gogoraztea, ez? Zer gehiago? Nik gehituko nuke pixkat ildo hortatik, gorputza, ez? Feminismotik, nolabait gorputzaren dimentsio, politikoa aintzat hartzeko, bueno, saiakera egiten dugu, baina gorputza, lurraldea eta lurraren defentsa artikulatzeko, nolabait ahalmena ematen digula ikuspegi edo elkarlotura honek, ekologismoa eta feminismoaren artekoak. Eta gero gehituko nuke positiboa ere, guretzat botere harremanak, ez, jendartean ditugun, herritarren arteko botere harremanak gainditzea ezinbestekoa da beste jendarte eredu bate, sortze biden, eta jendarteko botere harremanez gain gure ingurumenarekin, gure inguruarekin ditugun botere harremanak gainditzeko ere aukera eskaintzen digula. Hau da, ikuspegian, nik uste dut feminismotik ere hau badela, erronka bat, eta Euskal Herrin, mugimendu feministan behintzat azkeneko urteetan gorputza, lurraldea eta lurraren arteko defentsa artikulatzeko, borroka hortan, badaudela esperientziak ere esango nuke. Euskal Herriko Emakume Mundu Martxan adibidez, bada artikulazio bide bat ikuspegi hortan, lanen ari gana, eta nik egia esan alde positibo gehi ikuste dizkiot, negatiboa baino, eta negatibotan igual batzutan, diluitzeko, ikuspegietan igual galtzeko edo ez hainbeste definitzeko, aukera hori edo izan dezakela, iruditzen zait. Ba al dago norbait, alde negatiboak, ikustarazi nahi dituena? Edo denak ikusten duzue ezkontza hau oso positiboa dela. Ez dago arriskurik, ez dago kontraesanik, ez dago, esperientzia txarrik. Emakumeak, feminismoak esperientzia oso txarrak izan ditu sozialistekin. Edo ez? Nik gogoratzen dut Deustuko zubian, Deustuko Unibertsitatean, ikasten genuela, orain Gloriarekin atzo komentatu nuen, eta nire lagun mugimendu M K-ko, M, mugimendu komunistako neska batekin, ez, ez, iraultza sozialista gertau ezkero, gero etorriko da emakumeen askapena. Hori faltsukeri bat izan da, guztiz. Hori izan da, faltsukeri bat Kuban, Txinan, Argelian eta Sobietar Batasunean. Hori faltsua izan da, ez da horrela izan. Orduan, feminismoak badu bere esperientzia esateko, tx, a ber zer nolako aliantzak egiten ditugu, ez? Eta, a ber, alde positiboak edo negatiboak zuek nahi dituzuena. Bea, norbait gehiago animatzen da. Ez duzu ikusten adibidez, kontraesana ekologistek planteatzen dituzten naturarekiko zaintzak eta gizakion premiak, adibidez orain, immigrazioa dala eta ez dala, ez? Zer da importantea? Hemen dago bego. Zer da importanteagoa? Etorkinei, arreta eman eta defendatu, edo hori, errauskailuaren kontra altzatu. Hori kontraesanea izan daiteke, naturaren defentsa eta gizakion defentsa, edo etorkinen defentsa. Edo bateragarria dira. Bai. Bai, gure duzun, bai. Ez zen, berde saioan zen ekologia eta sozialismoa uztartzean, alde honetan, aterabide ekologikoak balio du, gehiengoak bereganatzen badu. Nahi dut, aztarna ekologikoa gutxi batzuri uzten bazaio hobetzen, orokorra behar dela ikusi planetak 7 miliarren, kontu behar duelako, atxiki, ez? Hori zen, orduan, uztartzea bi erronka horiek, baikor ikusten, eta aldiz, zailtasunetan zen, jendeak aterabide ekologikoak urrun ikusten ditu, edo epe laburreko uko edo oztopo batzu bezala ikusten ere. Eta orduan, etorkinen, etorrerakin eta holako gaietan, ikusten da, edo, ohitura batzurekin, edo petrolioaren dependentziarekin, den, egoerak egiten du, oso zaila dela, arlo horietan, aldaketen, aitzinan emaitera, eguneko egoerari ez baldin bada aterabide zehatz bat emaiten. Bai, eskerrik asko, Xabier. Uxurik planteatu du adibidez mugen edo limiten, agerpena. Orain, Latinoamerikan, azkenengo hamarkadan, 15, 20 urtetan emandako esperientzia gobernu progresista, gobernu ezkertiarren esperientziarekin, hor ageri da nolabait agenda adostasun imposiblea. Estraktibismoak jarraitu behar du, dio García Linera jaunak, estraktibismoak 400 urte egon danez, orain ezin da egun batetik bestera. Eta hor daukagu epeen problematika hori, zer da? Eta indigenek, eta emakumeek, eta ekologistek esate dute ez, estraktibismo gehiagorik ez dugu nahi. Eta gobernu ezkertiarrek esate dute, baina petrolioa behar dugu, gasa atea behar dugu, arto transgenikoa hori landu behar dugu, bizi ahal izateko. Eta hor dago nolabait, agenda uztartze ezkertiarrak, populistak, eta komunidaden arteko talka izugarri handia. Eta hori nola gainditu? Nola esan Evo Morales, bai, sí. Esango nuke, momentu honetan munduan 2500 eztabaida gatazka ekologikoa daudela. Atlas de Justicia Ambiental orri hortan azaltzen dira, ez dago eguneratua, eta hor konfliktoa daude leku guztietan konfliktoak. Eta feminismo dela eta nik uste dut klaseekin, langileekin uztartu egin behar dela. Osea, nire esperientzia izan da, ja jubilatua no, 5 emakume jefa izan ditut, eta bostak bezain hain txarrak. Zergatik, be pentsamendua burgesa delako, eta planteamendu eta ekintza guzti burgesa dira. Eta hor lantokian infernua zen horiekin. Eta hori da, klaseko langileriako uztartu egin behar dela, bai ekologia, bai sozialismoa, eta bai feminismoa. Norbaitek gehiago nahi baldin badu. Hori zuen txanda da. Gero batuko ditut papelak, eta eramango ditut eta egingo dut etxeko lanak, Baina orain, zuen aukera da. Bestela Loreana. Ordua da, ez? Nik ez, bai, nik ez dakit zer jarri duten, Feminismo ekologiarekin lotzeko, nik uste gai oso potoloak diela, eta feminismoaren baitan egia da, feminismo asko dagoela, eta feminismoak behar bada jokatzen duela, bueno, bi modutara edo modu gehiagotara, ez da, baina badagoela nolabait oinarrizko batura baten elkartu gaitezken emakume guztiak, badagoelako menperakuntza mota bat oso genero eta oso esango nuke oso jaiotzez jartzen zaitun hori partekatu dezakezuna, eta gero da horrekin zer egiten duzun edo noraino iritsi zaitezken, feminista liberal bat zaren, eta beraz sistema neoliberalean nahi duzun soluzionatu hori, edo feminismo intersekzionalak adibidez, nola ari dan bide bat egiten, problematika diferenteak feminismora ekarriz, nolabait identifikatuz, kulturala, kolonialismoa, linguistikoa, ekologikoa. Ja, ados. Eta seguraski ingo bagenu, eta hau hipotesi bat da, baina hala izango da, ekologiaren, esplotazioaren, biktima, nortzu dien biktima larrienak, esango dugu, eta seguraski emakumeak izango dira. Pobretasuna ere emakumeen gain erortzen delako neurri handi batean, ez da hori ez die kasualidadeak, baizik eta hor badagoelako berantz jotzen duen menperakuntza mota askoren uztarketa bat, ez da? Bai, hor dago. Osea, koherentziaren terminoetan ekologia eta feminismoa, lotuta joan beharreko kontu badia, baldin eta begirada hori barin baduzu. Ja, baina intersekzionalitate hortan, nik esango nuke, faktore guztiek ez dute importantzia berdina. Hau da, zu emakumea zara, gaztea zara, zaharra zara, langilea zara edo enpresarioa zara. Zuria zara edo ez zara, euskalduna zara edo ingelesa. Hau da, hor daude faktore diferente, baina faktore horiek denek ez dute berdin agintzen, ez dute berdin. Hau da, nolabait esan da, zapalkuntzak ez dira berdinak, bateragarriak dira, uztartzen dira, baina, esango nuke, importantzia edo garrantzi diferentekoak direla. Eta segun non manifestatzen diren eta ze urgentzia daukagun, gauza batzuk eta besteak ez dira berdinak. Esan nahi dut, ondo esateko. Oso konplexua da asuntoa nire ustez, baina, indigenak, adibidez, indigenen artean ere bai, emakumeen zapalkuntza hori ematen da. Eta ikusten dugu, eta batzutan, no, baina, eta holako erlatibismo kultural bat, eske indigena dira edo, bueno, eske afrikarra dira. Ez, ez, badaude nolabait zapalkuntza modu batzuk, unibertsalak direnak eta, ezin dira erlatibizatu, ez. Orduan, nire ustez, etengabean, probatu behar dugu, aliantza, horiek, justizia sozialarenak, demokraziarenak, zapalkuntzaren kontrakoak, bai ekologismotik, bai, sindikalgintzatik, bai, sozialismo edo anarkismoaren bidetik eta baita ere feminismotik uztartzen eta probatzen. Baina ez dago errezeta magikorik. Ez dago. Ez, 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 Eta ez dago, ez Euskal Herrian eta ez inon. Orduan, da hori, ibiltzea, ibiltzea, ibiltzea eta ibiltzea. Erakusten badaudela bide alternatiboak, baina, hori, atzo, Zornotzako garbitzaileak esaten zuen, ez? Ezina ekinez egina. Ba, hori da gure utopia, ez? Iñaki? Bai. Ez dakit, feminismoak ekologismoaren borroka modu ere aldatu ote duen. Bai. Edo nola eragin duen. Eta nolakoa izan da elkar eragin hori? Hemen Euskal Herrian dudarik gabe. Nik esango nuke, ez dakit dakizuen, otsailean egin ziren Bilbon genero eta energia jardunaldi batzuk, eta egon ziren 150 emakume bilduta, ze energia alorrean dagoen eztabaida hori oso importantea. Energiaren alorrean, energiaren pobrezian adibidez, gehien pairatzen dutenak emakumeak dira. Horretik. Eta gehien molestatzen direnak eta enpresen aurrean eta instituzioen aurrean mugitzen direnak pobrezia energetiko horren, kontra emakumeak dira. Orduan, ekologismoak nik uste dut asko aldatu du, asko aldatu behar du, eta aldatu du lehenengo munduan, hemen, eta beste, a ber, agian Afrikan eta Latinoamerikan ere bai, Atzo irakurri nuen hemen Hugo Blanco Peruko lider sindikal horren esan ez, eske guk Peruko indigenak edo Peruko komunitateari ekologista deitzen badiegu, esaten diegu, ba, alde hemendik, zer da osea, ez dute ulertzen kontzeptualizazio hori, baina hamar lurraren defentsan dihardute aspaldiko partez. Orduan, hori da, zelan da, Joan Martínez Alierrek esaten duena, pobreen ekologismoa, ez? Pobre, ez dute bere burua ekologistatzat jotzen, baina naturaren defentsan eta ama lurraren defentsan dihardute aspaldiko partez. Eta aldatu, nik uste dut, Silvia Federicik esaten duen bezala, emakumeen perspektibak eta emakumeen parte hartzea eta emakumeen nolabait markatutako borroka berriek, nik uste dut, adibidez, emakumeen, aipatu duzu, emakumeen mundu martxak, horrek ekologismoari astindu importante bat eman dio. Nik uste dut, nahiz eta gero esaten dut berriz, ekofeminismoaren barnean korronte ideologiko desberdinak izan eta egon. Hori ekologismoan bezala eta sozialismoan bezala. Baina dudarik gabe, bai, egon da, nik uste dut, iraultze prozesu importante bat, ekologismo, nik uste dut, bai ipar mendebaldean eta baita ere Latinoamerikan, leku guztietan. Beste adibide konkreturik jartzen dira? Ba, ez dakit, ba, adibide bat gure duzu, ba, Errekaleor. Daukazu adibide bat nun feminismoa eta ekologismoa uztartzen diren, adibide txikia da, bai, komunitate 150 pertsona, bai, baina oso eredugarria. Ordu da, ez? Bai, ez, bueno, eta aparte haizea jartzeko. Bai, ba, hemen utziko dugu, Iñaki. Bai. Interesgarria debatea. Paperak ekarri, dugu. Nik, Eskerrik asko. bilduma egingo dut. Eskerrik asko zuei. Bueno, eta orain, Xabier Arluxet eta Anaiz Agirre. Etorri, aulki bat. Bueno, ni altxako naiz, Bai. Egingo dut igual mikrofono hortatik. Jarri hemen, Xabier. Bueno, ordu laurdentxo bat atzeratuta gabiltza, baino ez da problema. 3 ordu laurden, hamaiketan. Bai? Bueno, orain, Xabier Arluxet eta Anaiz Agirre ditugu hemen. Xabier eta Anaiz, Bizi mugimenduko kideak dira. Bizi mugimendua ezagutzen ez baduzue, esango dizuet, bueno, Baionan duela egoitza eta mugimendu altermundista badela, eta mugimendu ekologikoa eta krisi soziala biak uztartzen dituen mugimendu bat. Bai teorian eta praktikan, gehien bat praktikan, seguraski, eta alternatibak sortzen eta eratzen, indar asko handia egiten duena, ez? Besteak beste, orain, Baionan egin zen, alternatibaen herria antolatu zuten orain 4 bat urte edo, eta aurten berriro, orain 5 urte eta aurten berriro antolatzen duzue. Bueno, esplikatuko digute zein dan bere jarduna, ez da? Horren aurretik nik, galdera batzuk, jarri nizkien gaiarekin lotzeko, ez? Ta da pixka bat horrelako mugimendu batetik nola ulertzen duten utopia, pixka bat gogoratuz orain dela 50 urteko, 78ko hamarkada horretako, ez justu urte horretako, baina mugimendu hartan sortu ziren balioak eta, aldarri haietatik zer ikasi duten, eraginik izan duten orain, bizi bezalako proiektu bat sortzerakoan, eta nola baloratzen duten orduko balio horiek zertan geratu ote diran baita ere gaur egun, ez? Merkatuak irentsi ote dituen edo zerbait geratu ote den. Eta azken galdera, eta hori izango da seguraski beraien, funtsa da esatea, eta gaur egun zer, ezta? Eta gaur egun zer proposatzen du Bizik, ze alternatiba bi eremu horietan. Ba, nahi duzuna. Bai. Ba, egun on deneri, entzuten da, bai. Ba, mila esker gomitatzeagatik eta saritza moduan nola Anaiz eta biak lasaituko gira segidan. Gu gira informazio edo datu pasatzaileak ez bortxaz holako ariketetan aditu edo arituenak. Eta saiatu gira, galdearen arloan, ahal bezain bat, bizik jorratzen dituen, bai gogoetetan, bai, nola erran praktiketan, ahal bezain bat elementu biltzea zuei pasatzeko. 3 ordu laurdeneko ariketa honetan ez baldin bada dena pasatzen, badira mami batzu hartu ditugunak, idatziak egoiten ahalko direnak eta laguntzen ahalko dutena osatzen, ahaztu ditugun elementu batzu edo, zenta pentsatzen dugu aipatu diren, orain arte ikusi ditu, entzun ditugun gogoetekin eta bai, badirela elementu batzu ere lagungarria izaiten ahal direna. Hori bat, erraiteko beraz parte idatzia eskuragarri izaiten ahalko dela, eta bigarrena ere da, baditugula dokumentotxo batzu hemen ere, oroitzapen gisa eta erabiltzen ahalko dituzuena, eta bakotxak badu bere, nola erran balioa, bat da biziri buruzko, aurkezpen liburuxka bat, pixkat ezagutzeko, orain ia 10. urtean sartuko den, mugimendu altermundialista, ze, ezaugarriekin eratu den eta ibiltzen ari den, eta beste bat, orai, Saritzan erran den bezala, alternatiba 2018ren aurkezpen, dokumentotxo bat eta pegatina batzu, lau haizetara, aurtengo alternatiben herriskak, lurralde mailako alternatibei emanen duen, nola egiten da, ikusgarritasuna, azpimarratzeko, eta horren haritik ere izanen da gure, hitzaldia, erran nahi baita, EH Euskal Herria buru jabe egitasmoaren, azken finean, Saritzaren berri emanen dizuegu, Alternatiba 2018k, lurralde mailako alternatibak dituelako aurkeztuko aldaketa klimatikoari eta krisi sozialari, aurre egiteko, ez? Orduan, mintzatuko gira, nahas bat, lehen partean nik eginen dut, eta gero Anaizek, ukanen du ere aportazioa beste, EH buru, Euskal Herria buru jabe, proiektuaren aurkezteko unean, eta osatuko gira gero bukaeran zuen galderekin. Laburbiltzeko beraz, sartzeko, mamian, utopia gu gai hori ez dugula berez lantzen, baina batzuk diote ez, prosa egiten dela, jakin gabe prosa zer den, hitz egiten dugula prosa ezagutu gabe, eta utopia aipatzen delarik, beti guk ez dugu egin mintegia ez atzo, eta gaur goizean doi-doia hasi, eta, hiztegian txekatzen da, ez? Eta utopia azken finean, alegiazko herri bat, gobernu ideal batek kudeatzen duen populu, uros batekin. Gutxi gara bera hori egiten ahal da, edo sozial edo politika mailan ideal bat, egoera, erreala konduan ez duena hartzen. Hori ere ikusten da, eta bukatzen da ere pixkat ezin gauza iduri duen kontzeptu edo proiektu bat bezala, jendeen buruan hiru elementu horiek pixkat etortzen dira utopiarekin. Eta horiek, kontsideratuz eskuragarri diren lehen definizioetan, zer da biziren hurbilketa. Eta, hartuko dut esaldia, zenta sintetikoa da eta esplikatzen du, biziren, aurkezpenak dio, bizi 2009an sortu den mugimendu altermundialista da. Ipar Euskal Herrian ari dena nagusiki, larrialdi klimatiko eta ekologikoaren arloan, justizia sozialaren alde eta ildotik, ja gustatzen ditu, gaur egun ja 600 pasakide ditu. Ja hortan badugu elementu bat, altermundialista, beste mundu bat posible da, eta ikusten dugu utopiarekin sozial edo politika mailan ideal bat aipatzen dena, ez? Orduan, galdera bazen utopia nola ulertzen duzue bizikoek, ia beste mundu bat posible dela, aipatzen dugu ezaugarrietan. Eta horren azken finean, gauzatzeko, beste esaldi bat ere interesanta sarritzen dena, eta hori ere hastapenetik etorri dena, eta laguntzen duena pixkat ulertzen ze integratzen duen azken finean aldaketa klimatikoaren arloan 2009an Ipar Euskal Herrian sortu den mugimendu batek, nahiko laster bere, hausnarketetan hainbat elementu ia integratu ditu. Erran nahi du papeltxoetan ziren, berde, gorri, kolore ezberdin horiek jada ikusten dira. Nahiz eta berriz irakurtzean dokumentua eta galdera uztartzean utopiarekin, hor ditut, loturak, argikiago eginez. Irakurriko dizuet, Sarritzan erraiten duena, ez bizik. Oraingo krisi ekologikoak, klimaren aldaketak, energia fosil eta lehengai eskuragarrien eskasteak, biodibertsitatearen gainbehera kezkagarriak, eta abar, lurreko baliabideen mugak non diren agerian ezartzen digu. Hori aztarneko ekologiaren kontua, ez? Ekonomia kapitalista eta gure garapen eredu produktibista baliabide harrapaketaren eta norbanakoen biztanleriaren, komunitateen, estatuen eta kolektibitateen arteko lehian oinarrituz eraiki dira. Emaiten ditu egoera lazten duten hainbat ezaugarriren izenak identifikatzen ditu, ez? Eredu jendarte, eredu nagusiki den jendarte eredu hori. Eta azken partea, logika horrek serioski kaltetu ditu gure planeta eta honen oreka handiak, eta orain gure jendartean eta bizidunen munduaren zati handi baten etorkizuna bera, etorkizun hori bera, mehatxatzen ditu. Erronkak beraz argiak dira, jakinak eta zenbatuak. Hori ez dira militante batzuren buruetan ziren datu batzuk, da, gero eta gehiago zientifikok azpimarratzen dituzten elementuak. Eta bereziki dena orai jokatzen ari da. Larrialdi hori ere azpimarratzeko. Hori zen Sarritzako dokumento bat, hastapenetik biziko itunean kide guztiek izenpetzen zutena, integratuz elementu horiek, ez? Hori konduan hartuz, hobeki ulertzen da, biziren lema bat, alda dezagun sistema eta ez klima. Eta hortan utopiak duen beste ideal bateri buruzko joaiteko behar hori sentitzen da. Eta beste aldetik ere, altermundialista terminoak esplikatzen duena, beste mundu bat behar da, beste mundu bat posible dela erakutsi, eta martxan dela aldarrikatu eta erakutsi ere. Elementu batzuk gaur egun ere praktikan direlako, alde honeruntz joaiten direnak, ez? Eta bukatzeko, utopiaren terminoarekin gaur egun nola ulertzen du bizik, orain arte formalki erantzun da gai horri ejanez, utopia dela azken finean zentzu ezezko hortan, ez? Ezin gauzatua iduri duen kontzeptu bat edo proiektu bat. Zentzu hortan hartzen badugu utopia, bizik erabili duelako formula azken finean zela, utopia gaur egungo eredua betirekoa dela pentsatzea da. Esan nahi baita, estatu batua baten bizimoldea 7 miliar biztanlei aplikatu nahi badugu, 5 edo 6 planeta behar ditugu. Eta nola hori neok ez digun, garantiarik emango, atxemango ditugula 5 edo 6 planeta, ja badakigu, ate bide hortariko egiten dena, PKR-karat edo egoera latzera joaiten dela. Eta orduan, eta Europarrekin berdin da. Europarren ereduak mundu osoari 7 miliar biztanleri kopiarazten badugu, hor ere, 3 edo 4 planeta. Eta hori ez du digutenez aurkitzen, nahi du akatsa hortan funtsezko edo erroa hortan dela, ez? Eta horregatik, bizik lehentasuna edo praktikan diren alternatibak den gehiengoari aplikatzen ahal direnak eta iraunkortasunan sustraitzen direnak azpimarratzera jendarte solidario eta iraunkor bati buruz joaitea azpimarratzen duela. Eta azken finean utopikoa iduri balu horrek hastapen batean, utopiko zentzu negatiboan, hori ez da posible, ameslarien kontua da eta dena, azpimarratuz gaur egungo ereduak duela ezin jasangarritasun bat eta ez duela gerorik, sinesgarritasun gehiago hartzen dute, alternatiba konkretu horiek. Beste galdera, norbait nola lotzen zarete, hirurogei hamarkadako, hirurogeita zortziko, udaberri hartatik, ez? Eta, laburbiltzeko hor, garaian iraultza antiautoritario bat bezala laburbildu zen, frantses estatuan hartzen bada, kultur sozial eta politika arloko, kutsua zuena, kapitalismoaren edo kontsumerismoaren kontra dominatzaile Ipar Amerikarra, baina estatu mailako ere podere eskuindarraren dominazioaren kontra, hori guztia laburbiltzen zuen hirurogeita zortziko maiatzak. Nik hartuko dut hor, nola lotzen den gauza hori, kontua da gaur egun bizi sortu delarik, bi ardatz hartu dituela. Bat da, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu, da bere berotegi efektuzko gasak isurtzea erran nahi du. Erregai fosilak, energia fosila lur azpian dena, hori atmosferan ezartzeak, gure bizi baldintzak aldatzen dizkigu moldu oso bizkorrean. Gure ekosistemak, gure ingurumenak aldatzen ditu eta gure adaptatzeko edo egokitzeko denbora hori eta gaitasun hori oso txipia da. Mamutek ez dute egin, duela 10 edo ez dakit zenbat mila urte, eta gure ekosistema aldatzeko kostak, itsasoak hartuko dituelarik, ez dakigu nun ezarri jendartea kostan dena. Ez da, eta holako kudeaketak oso zailak dira. Beraz, aldaketa klimatikoak behartzen gaitu erregai fosilen kontu hori eta dependentzia hori, erabat aldatzera, ez gehiago Horren gain kondatzea, eta beraz, ja etortzen da, ereduz aldatzea bai elikadura arloan, garraio arloan, hirigintzan, kontsumo, ekoizpen arlo guztiak. Hori elementu bat da. Iraultza bat esan nahi du, azken finean, da uztarketa egiteko 78ko elementuekin, ez? Eta bestea zen, Bizik ere elementu bat hartu du, justizia soziala da jendarte batean, pertsonen arteko beharrezkoa den elkartasuna edo eskubideen berdintasuna definitzen du, hori justizia sozialak, ez? Eta elementu hori kontuan hartuz, behar dela aterabideak behar direla bultzatu. Bai larrialdi ekologikoa eta bai justizia soziala horren premia, aterabideak, ez gutxi batzuentzat egiteko, baina denek elkarrekin ateratuz. Adibide grafiko bat zen, estatu frantsesean 75 milioi biztanle badira, kopuru handiak emaiteko, ez dakit Euskal Herriko datuak, baina, baziren 40 milioi auto. Eta kontua da, eredu hori ze egin behar da. Txinatarrak hartzen baditugu, 1 400 milioi baldin badira, zenbakiak gutxi gora behera onartuz, uste dut autoen kopurua 100 milioietan mugatzen dela. Estatu frantsesean, 3 biztanlentzat 2 kotxe baldin badira, nok debekatuko die moralki txinatarrek erraitea zuek ere eskubidea duzue, 3 biztanlentzat 2 kotxe ukaitea. Eta hori badakigu, aztarna ekologiko ikuspuntutik, bai eraikitzeko gauzak, bai satsuduraren arlotik eta dena, ez dela bate, hori aterabidea. Eta Galianok zion bezala, telebistan ez da bate hori kezka hori aurrean emaiten, da denek kopia dezagun bai mobilitate eredu hori, denek segi dezagun, elikagaien arloan ere eredu bat, eta hori ere, aztarna ekologiko oso txarra duena, kalteak sortuz bai atmosferan eta bai aldaketa klimatikoan eta bai, ingurumen orokorrean, oihanak eta kenduz, hiriak edo biriak ezartzeko eta holako elementuak, ez? Beraz, hori guztiak ikusiz, laburbiltzeko eta espiritua atxikitzeko 78ko iraultzetan zen formulekin, ezagutua ziren debekatua da, debekatzea eta holakoak, baina Bizik elementu bat hartu du, laburbiltzeko bi uztarketa horiek, eta da, askotan erraiten da, bai, bizkotxa behar da, edo bizkotxa, bai, behar dela, partekatu, bai, hori bai, dudarik gabe, nahiz eta frantses lehendakariak ateratu duen, hor, bai, bai, partekatu aurretik behar dela eraiki bizkotxa, eta horregatik behar direla indar eraikitzaileak aktibatu, ahaztuz jendartearen balioa hortan, baina, kategoria bat bakarrik goraipatuz, baina kontua zen Biziren irudian da bizkotxa, bai, dudarik gabe behar dela partekatu, baina errezeta ere behar da aldatu, zenta dugun bizkotxa satsutua da. Eta ezin da ospatu, partekatzean porroska edo parte txipiak handitua dela ezin da erran hori, iraultza edo irabazpen bat bezala ezarri, eta gainera filosofia horrekin, porroskak handiago direlako, porroska pozoindua gelditzen da. Ez badigute, ez badugu, bizkotxa horren egiteko molde hori, beste molde bat pentsatzen, ala planetaren geroa fundituz, ez du gehiago balio izango porroska edo parte handi bat ukaitea, ez? Hori aski da aipatzea Fukushima ondoan bizi diren jendei, jakiteko haiek ze baldintza duten, ze lorpen edo herritartasuna nola bizitzen duten, horiek guztiak desagertzen direlako. Gero, zertan bilakatu dira, balio haiek eta kapitalismoak irentsi dituenez, bai, asko gauza etorri dira, 78ko iraultzatik landa, eta gero astean aipatu den neoliberalismoa ongizatearen estatuak holako zaharkitu aire bat eman diote, ez duela babesten, eta pribatuak beharko zituela, erronka horiek bere gain hartu, eta Thatcher eta Reagan etorri dira, eta horiek, plaza publikoan gehiago, pribatuaren eraginkortasuna denen onerako, saldu dute, eta gainera, esanez, ez da alternatibarik, there is no alternative, Iruñan egin den alternatiben herriskak, ekainaren 2an, ongi irudiztatu duena hori, esplikatuz, ze espiritu garai hartarik ere oraino hemen dugun. Bai, beste bideek ez da behartuak gira segitzen ildo hortarik, planetaren minimoak edo kontuan hartu gabe, eta jendartearen gehiengoak dituen beharrei ere azken finean, ez erantzunez. Eta holako formulek, gehiengoa hartu baldin badute ere, gauza da, testu inguru hortan, landu behar dela orai, posible direla eta alternatibak martxan direla, eta horrekin behar dela pixka bat azken finean, ez utzi zokoratzen, baina erdiguneratzen, antidoto diren eredu batzu. Eta gaur egun zer, eta hortan sartuko gira pixkat gure mamiari buruz, gaur egun, Bizik erran bezala ez, hitz gutxitan definitzen delarik, bere ezaugarrietan atxemaiten dugu espiritu erradikal pragmatiko bat. Atxiki beharko da hori, erradikal pragmatikoa, itxuraz aipatu duzu atzo, bortizkeriarik eza aktiboa, ere da bere ezaugarrietan, tokikoaren eta mundu mailakoaren arteko lotura, umorea eta irudimena proposamen eta alternatiba zehatzen zerbitzuko. Eta hori ikusi zen, ez da Biziren propioa bakarrik, baina alternatiben herrian Iruñean egin duten justuki pedagogia zen, zaharkitzera, jadanik zahar zen, diskurtso hori, Margaret Thatcherren errepresentazio bat, eta esplikatuz nola absurdiorat bultzatzen duten holako logika batzuk, sinesmena emaiten bada haietan, ez? Eta orduan, hori dira Biziren ezaugarrietan, eta berdin hor, erradikal pragmatismoaren aurkezteko erabiltzen aurkezpen bat, Anaizek hartuko du, elefantearen kontua. Egozu? Bai. Galdera batik. Bai, asko gustatzen zaigun irudi bat erabiltzen dugu. Nola egin elefante bat oso osoki irensteko? Galdera. Ahokada ttipiak eginez. Ze, hori da, erantzuna. Kontua da, elefantea osorik irenstea saiatu diren guziek, hortzak hautsi dituztela. Beraz, gure jendartea eta bizi moldeak errotik aldatu behar ditugu. Beraz, hor agertzen da Biziren erradikal pragmatiko programa edo softwarea. Elefantearen neurriaz kontziente bagira, eta onartzen dugu ekitea, ahokada ttipien bidez. Har dezakegu ere kolibriaren irudia, kolibriaren partea egitea. Hau, badakigu Kolibriarena ezagutzen duzue? Batek ezagutzen du kontatzeko edo laburbiltzea? Da, oihan gero ekosisteman ez dakit non bizi den, eta bizpairu iturri baditu, ez dakit nongo txoria den kolibria txipitxoa baduena mosko bat, eta Hego Amerikan. Hego Amerikan baldin bada, Hego Amerikan erran dugu, orduan sute handi bat bazen, eta animali guztiak ihesi zoan sutetik. Eta bat batean, batenak pasatzen dira ur mael on baten ondoan, baina denak ihesi, ihesi eta kolibriak ikusten du, baina hau hemen bada ura, hemen bada sua, eta nik zerbait egin behar dut, eta txip, gelditzen da, etortzen da ur maelera, hartzen du, bere mosko txipian, tanta bat. Eta atzetik zoazen berantakin eta dena elefantek gurutzatzen dute kolibri beste aldera joaiten, sutearengana, eta haiek ihesi. Eta elefantea, baina zu nora zoaz, sua bada, ihesi joan, eta baina sua bada, behar da itzali, sua, eta zerbait egin behar dut, eta baina, zu nondik zoaz eta dena, eta baina ze uste duzu ingo duzula zure mosko txipiarekin, eta kolibriak deus erran gabe, edo bukatu zuen bere esaldia esanez, nik nere partea egiten dut. Neri tokatzen zaiatana egiten dut. Eta orduan, horrek dio, elefanteak hurrik aldu direla, eta haiek ere hasi zirela berena egiten, eta horren denen buru lortu zutela, hori ez dakit bukaera nola den, baina esperantza da kolibri partea egitean, elefanteek ere berena egingo dutela, eta eginaraztea, ez? Ez dakit argiago den historia, baina Hori da, eta badakigu ezin dugula mundua bakarrik aldatu, elefante irensteko denek beharko dugu ekin. Ez bakarrik konbentzituek, puristek, txirrindulaz edo tofu jaten dutenek, baizik eta diru edo astirik ez dutenek, ere, beren hala, autoa dutenek eta gutarik, urrun diren autuak hauteskundeetan egiten dutenek. Horregatik beharrezkoak diren, aldaketek, berekin esperantza bat eraman behar dute. Ez dira bakarrik uko egiteak izan behar, baizik eta esperantza, asmo eta amets, promesak. Zeren beldurrak edo ezintasun sentsazioak edo etsimenduak, azkenan, immobilismoa edo ukapena laguntzen ditu. Aitzinatzeko gogoa ukaiteko, aldaketak sortzeko deserosotasun hori onartzeko, geroa konfiantzaz beterik ikusteko behar dugu. Eta gero hori, jada hemen dugu, ozitzen ari da gaur egungo jendartean. Denetan, gure ondoan eta munduaren beste muturretan, borondate oneko gizon eta emazteak jendarte zuzen eta jende eta ingurumenaren, ingurumen errespetatsuago baten oinarriak plantan emaiten dituzte. Beraz ez da dena asmatzekoa, badira aterabideak, existitzen dira mundu osoan,. Eta horiek, hori da, gure baitan, gure elkartean, alternatiba horiek existitzen direnak eta soluzioak direnak, konkretuak, aintzinan ezarri nahi ditugu eta azkenean, erakutsi posible dela, eta askotan arrakastatsua dela ere. Eta osatzeko irudiekin giren heinean, ekintza erradikal eta erradikaltasun eta pragmatikotasunaren uztartzeko, beste ja definizioa osatzeko, zenta lagunduko du gero esplikatzen justuki nola lurralde mailako alternatiba horiek, nahiz eta tokikoak inpresioa duten tokikoa direna, mugatua direna, kolibriaren kontua ere laguntzen du, baina beste irudiak ere lagunduko du, baina haiek ere aldaketa klimatiko global horren borrokatzeko beren premia duten eta beren zentzua hartzen duten, eta nola azken finean bi eskalak bata bestea gabe, galtzen duten indarra. Irudia da, erradikal pragmatismotasun hori edo bizik duen programa edo software, bizik eta beste batzuk ere, baina zentzu hortan hasteko definitzen zaio, definizio hori lotzen zaio biziri. Alde batetik da, ekintza erradikal baten helburua da azken finean errotik aldatzeko xedea ukaitea edo arazoen erroetara eragitea sistema orokorki aldatzeko, eta ez axaletik bakarrik aritzeko sistema azken finean egokitzeko. Hori zen bi uztarketa horien helburua, eta badira bi oztopo hortan. Alde batetik izan erradikala, nahi dut erradikal errotara joan, baina azken finean ez dut pragmatismotasunik eta ez dut eraginkortasunik. Edo oso pragmatismoa izan, baina erradikala izan gabe, ia azalean egoiten zira. Eta adibidez zehazteko gehiago, ez? Erradikala izaitea, pragmatiko izan gabe, erran nahi du, gaur egun gehiengoa duen sistema horren aldatzeko, gomendatzea, zure rola azken finean bukatzen da, gomendio emaile bezala. Zenta ez baduzu kontuan hartzen, sistemaren aldatzea aldarrikatzen dutenak edo dugunok, gutxiengoan girela, ez da indar armarik lortzeko aldaketa hori, eta epe laburrean hori, inkantazio moduan egoiten zira, edo postura edo jarrera bat egongo da zure erradikaltasun horren aldarrikapena, eta eraginkortasun guztia galtzen duzu, eta inkantazioa gain hartzen du ekintzari. Eta orduan, hor, falta sentitzen da, aldaketen lortzeko epe laburreko, lorpen batzu lortzea. Eta beste aldetik da, goazen beraz, nahiz kontuan gutxiengoan gira, baina lortuko ditugu, nola egiten da, pragmatismoaren bidez helburu labur batzu eta epe laburreko lorpen batzu, erran nahi baita helburu mugatu batzu hautatu, hor kontua da, ikusten dugu gure esku diren hainbat helburu, hurbilak direla, eta azken finean, bai, lortzen dugu aurreratzen gira, baina ororen buru azken finean sistemarengan duten eragina ez dugu neurtzen eta ez dugu sentitzen, eta orduan, bai, epe laburrean lortzen direnak ez ditugu lotzen orokorrari, eta gelditzen gira ber ezintasun horrekin ere, zenta gehiengoak jarraitzen duelako, sistema orokorrak orain arte emaiten duen erosotasun molde batean, berdin. Eta orduan, biak ikusten dugu, oztopo batek edo besteak, atera bide gabeko bideetarat eramaiten gaituztela. Beraz, ataka gaizto horietarik ateratzeko, helburua da, azken finean, noski hasi helburu mugatu batekin, eta lortzen ahal duguna, baina, beren baitan, diferentzia sortzen ahal duten bi ezaugarri edo behar dira lotu helburu txipi hori. Eta gero ulertzen dira, xumetasunez hemen aurkeztuko ditugun pausu txipi batzu. Baina da, alde batetik beraz, helburu epe laburrean lortzen ahal den helburu horrek bere baitan eraiki nahi dugun jendarte ereduaren, jendarte, bai, eredua edo jendarte aldaketarako, aldaketa global horreko ideia eraman behar du. Uztartu behar zaio. Nahiz eta txipi izan hor, beti lotura egin behar da, orokorki ikusten den aldaketa horrekin,. Eta lotura naturaltu edo erreztu ulermena edo lotura hori. Eta bigarren puntua da, ba justuki, lehen helburu horrek lortzeak indar metaketa dinamika bat martxan ezartzeko gaitasuna ukan behar du ere, eta horrek behin lortzen delarik lehen helburu hori, ba ekintzak kausitu duelako, ba sentsibilizatzen, gauza txipi bat aldarazten, ba jendek ikusten dute posible dela. Gero eta gehiago, indartsuago sentituko dira, eta ondorioz, ba, helburu anbiziotso batzu finkatzen ahal dira, ba, gehiagoren artean, ez? Eta hori egiten da, orduan, gero aipatuko da, helburu estrategiko baten palanka efektua. Palanka efektua da. Ba, emaiten duzu nahiz eta txipia izan, ba, horrek ahalbidetzen du, ba, jende gehiago lotzera datorren ekintzaren definiziorat, anbiziotsuago izaiten eta lorpenak handitzeko. Eta Bizik hola definitzen du apaltasunez, bere erradikal pragmatismoaren, ba, ibilbide hori, ez? Eta hori ikusiko dugu erran bezala, ba, klima aldaketa eta lurraldearen arteko uztarketa horrekin. Bukatzeko eta burujabetzari lotzen duelako ere horrek, erabilia izan da eskema hori, Gandhik eta 1930ean egin zuten holako martxa bat, 386 kilometro, India koloniatzelarik Inglaterraren kolonia bat, debekatzen zuen gatzaren erabilpena edo gatzaren ekoizpena, ez, prozesua ez dut ezagutzen, baina egin zutena zen, ba, martxa bat, 386 kilometro, eganez, ba, gu joango gira eta guk itsasotik hartuko dugu gatza. Eta kriston, jende pila bildu zen, eta, ba, araudi ez zuzen bat gainditu zuten. Eta hori da, gatza martxa hori, egiten den hori, da pixkat erradikal pragmatismoaren ere ulertzen sentitzeko azken irudia, elefantea baino beste estilo bat da, eta ea laguntzen duen, eta hori kontua da, joan zirela, denak lortu zutela, ba, debekatu zena egiten, hartu ura eta gatza hortan den gatza, eta horrekin egin zerbait. Eta inglesek debekatua zenez, debekatu eta kartzelatu zituzten 60.000 pertsona, eta baina ororen buruko konturatu ziren ezin zutela ia, gauza nahiz eta simbolikoa izan legea ustea eta dena, ba hori kontrolatu. Eta araudia aldatu zuten, eta horrek eman zuen ja ahalduntze bat jende horietan. Ba, legea egiten duenak ezin du dena blokatu, eta hau ez dugu zuzena sentitzen, eta beraz aldatzen ahal dugu, eta aldatuz geroz hobeto sentitzen gira, zeren eta hartzen dugu ja gure bizi baldintzen, guk kudeatzeko gaitasun bat besten artean, eta horrek zuen, eta hortan da lotura egiten gestu sinple bat, eta 15 urte edo berantago, Bigarren Gerra Mundialetik eta geroago, lortu dutelarik independentzia, ba, hasteko elementu hori kontuan hartzen da, ba, txip ez aldatzea, eta jendeei, ba, ahalduntze hortan, ba, ondoko pausuen egiteko indarra emaiteko, ba, prozesu bat bezala, ez? Hori zen adibide bat ere, ba, erradikal pragmatismoa, egiteko. Hala horrekin, laburbiltzeko eta uzteko da nahi orain bere partea aurkezpena egiteko, 15 minuta falta zaizkigu. Da, horiek hola, eta sarreran erran den bezala, bizi mugimenduak, ba, berriz Baionan antolatuko du, aurtengo urriaren 6 eta 7an, alternatiben herriska. Sortu zen hori 2013an, ezezkortasun global bati, aldaketa klimatikoa ia berri larriekin zetorren garaian, nazio batuen txosten, ilunak etortzen ziren, eta erakusteko, ba, ez egon zu, Anaizek aipatzen zuen ezintasun hortan, oztopoen aurrean, ja ezin da deus egin eta, etsipenarekin, baina ikusi gure inguruan ditugun aterabideak eguneroko bizian praktikan emaiten ahal ditugunak. Ba, hori egin zen, eta dinamika bat sortu zuen, 2013an bildu ziren Baionan 12.000 pertsona, eta horrek ja, eman zuen gero dinamika bat plantan, 140 alternatiben herri egin zen estatu mailan, Europa mailan, eta bat Afrikan, Dakarren, beste bat Haitin, eta holako, kontua da, eman duela horrek, ba, dinamika berezi bat, eta gako bat, ba, antolatzeko eta baloratzeko ditugun alternatibak, eta aurten, 2015ean egin zen ere gero txirrindulazko itzuli berezi bat, Baionatik atera zena eta Parisera joan zena, ba, Nazio Batuek eginen zuten aldaketa klimatikoari buruzko goi gailur hortan, ba, sentsibilizatzeko, esplikatzeko zuek erabaki simbolikoak hartzen badituzue, badituzue gutxietsi edo baloratu lurraldeetan diren, aterabideak, eta, zuek jaiten baduzue ez dela posible, guk erakusten dugu posible dela. Horrek ere, ba, eman zuen, ba, klimari, ba, mugimendu sozialean ere importantzia handi bat, eta zabaldu zuen aldaketa klimatikoaren, base, borrokatzeko base hori. Eta aurten 2018an, ekainaren 9an joan da, ba, beste itzuli bat, alternatiba itzulia, 5.800 kilometro egingo dituena, Parisetik joan da. 5 edo 6 estatu gurutzatuko ditu, pasatuko da 200 lurralde ezberdinetan, aldi guztiz, hitzaldiak eginez zer da aldaketa klimatikoa, zer dira horien erronka, nola borrokatu hori, zein dira aterabide faltsuak, eta gurutzatuko du Ipar Euskal Herria, baina 4 probintziak kasik joango da Gipuzkoa eta Nafarroatik ere, urriaren 4, 5 eta 6an bukatzeko Baionan. Orduan, itzuli hori izango da berezia, azpimarratzeko beraz, alternatibak eta aterabide faltsuak, eta bukatuko, eta sustut lurraldeen ekiteko molde bat. Parisen egin zen akordio diplomatiko bat, 186 estatu, Nazio Batukoek adostu zuten bai aldaketa klimatikoa, larrialdi klimatikoa, komplikatua da eta serioa da gaia, behar da mugatu 1,5 edo 2tan, baina 3 urte eta gero konturatzen da, neurriak ez dituztela behar heinean hartu, eta hor da justuki azpimarratzeko neurriak ez dituzu hartu, eta gainera hartzeko mailan, lurralde mailan egiten ahal dira, eta goazen gu ere, egitea ahal duguna. Eta hortan dator, Biziren proiektua, urriaren 7an egite alternatiba bat, nun izango diren, alternatibaren, Euskal Herri burujaberen 9 auzoak, pixka bat aipatuko ditugunak, nun ikusten dalden, ze mailatan arlo bakotxean egiten alden, borrokatzen alden aldaketa klimatikoa, eta lurraldeak eraginkortzeko eta lurralde mailako logika hori pasatzeko. Urriaren 7an etorriko denez hori, 30.000 pertsona aurreikusten dira aldi hontan, duela 5 urteko aurre esperientzia kontuan hartuz, eta ikusi ze dinamika izanen den, alternatiba itzuli horrek eginen duen aurreko lan horrekin, eta ja 1.000 laguntzaileren, ja antolatzeko lanak hasia dira, dokumentuak hemen ukango dituzue, gero ikusteko, orden main txipian, baina guain zehazkiago presentatuko dizuegu, elementu hori pixkat, nola kokatzen den, gogoeta lurraldeen, potentzial hori aurkezteko. Bai, nik aurkeztuko dudana, da, alternatiban, urriaren 7an, aterako den txosten baten sarritza. Hala, gure baitan, Biziko kide hainbat ari dira, txosten hori lantzen, Euskal Herri burujabe, izena duena. Beraz, hasiko naiz pixka bat, diagnostiko batekin, gure munduko eta, gaur egungo egoeraren, diagnostikoa zein den, gero, gure helburuak eta filosofia pixka bat aipatzeko. Beraz, ohartzen gira, lurretik desloturiko sistema batean bizi girela. Globalizazioarekin espero ziren aurrerapenak, edo aurrerapen ilusioak airatu egin dira. Ohartzen gira azken hamarkada hauetan, industrializazio masibo bat gertatu ondotik, ez direla, ze belaunaldi berriak ez direla haien gurasoak bezain ongi biziko. Aberatsen dirutza handitzen den bitartean, gabezia berriro zabaltzen hasi da, baita airearen eta uraren kutsadurak eragiten dituen, eritasunak. Azken urteetan klima nahasiagoa bihurtzen ikusi dugu, 100.000 pertsonak ihes egin behar izan dute eta behar izaten dute bizitza duin baterako gutxieneko baldintzak, beren herrietan ez baitituzte gehiago, eta haietako askok bizitza galtzen dute gure kontinentearen, atarian. Beraz, globalizazio honek indikatzale bakarra du, hazkuntza. Eta bizia suntsitzen duenari balioa ematen zaio, edo positibotzat, ematen da, eta aldiz bizia berritzen duena ez da kontuan hartua. Zergatik, ez baita zenbatzen ahal, xifreekin. Hau da, eguzkiaren energia, ura, aire garbia, baliabide naturalak, elementu horiek, ez dira, zenbakiekin, balioesten ahal, eta hori beraz ez da kontuan hartua gure gizarteetan. Eta gainera baliabide naturalak kopuru mugatutan daudela ez dugu barneratzen. Erresilientzia milaka urteetan garatu duen ekosistemei ez diogu kasurik ematen, alta gu baino eraginkorragoak dira energia eta ura erabiltzen eta gainera zaborrik, sortu gabe. Bioaniztasunaren 6. desagerpen handia eragiten dugu gainera, eta ez dugu ez da ere barneratzen gu geu, biosferako espezietarik bat garela. Gure bizitzetan ekoizpen ekonomikoa da nagusitzen. Gure buruak, robotak bezala tratatzen ditugu, Eta ahulak direnak edo akatsdunak, ezberdinak, zaharrak ezkutatu behar dira. Ekonomian ekoizten ez dutenak mespretxatzeraino heldu gara. Beraz, errentagarritasuna denetan izanik, ahazten dugu harreman batzuk ez direla lehian oinarritzen. Hau da, haurrak zaindu eta hezi, adiskideen arteko laguntza eta auzolana, zaharrak edo eri direnak zaintzea, beharrezkoak diren ekintza horiek azkenean begirune oso gutxi jasotzen ohi dituzte, alta desagertzen direnean, sistemak ezin du gehiago. Eta jendeen arteko eta gizarte harreman horiek ez dira erreski salgai ezartzen, desagertzen diren momentutik ez dira ordainpeko ordezkoekin ordezkatzen ahal. Ondasun komunak dauden tokietan pribatizazioa beti da erabiltzaileen kalteetara. Eta ahazten dugu ere kolektiboki bizi eta erabakitzen ahal dugula. Iritzi publikoa hedabideengandik moldatua da eta jendek ez dakite gehiago zer pentsa edo zergatik edo zertarako bozkatu. Hor ere, eztabaida demokratikoa ahazten da, elkarbizitzaren esanahia, memoria kolektiboa galtzen da, eta bihurtzen gira azkenan, truka daitezkeen, gizabanakoak bezala, ego eta ikuspegirik gabe, eta beraz gure gizatasuna galtzen dugu. Mundua ulertzen, laguntzen ziguten, erreferentziak eta egitura sozialak desagertzen dira. Gutxiengo bat aberasten da, seguraski dakizuen bezala, munduko aberatsenen %1aren, ondareak gaurko egunez beste 99%arena gainditu du. Eta, gainera globalizazioaren, eragin hori pairatzen duten lehenak dira behartsuenak, emazteak, pobreak, eta, jakinez, haiek dutela ardura gutxiena globalizazioaren eragin horietan eta aldaketa klimatikoari egokitzeko baliabide urrienak. Klimaren nahasmenak segitzen du zalutzen eta larriagotzen, hortarako ekintza zalu eta masibo bat ez badugu martxan jartzen, lur gainean bizi zibilizatu baten baldintzak kolokan ezartzen ditugu. Azkenean klima aldaketa zer da? Da aberatsen bizimodu jasanezina elikatzeko herrialde pobreen lehengaiak lapurtu eta xahutzen dituen sistema ekonomiko horren, berotegi efektuko gasen isuriketen ondorioa. Orduan denak, bizi duin bat lor dezaten, premiazkoa da logika aldatzea. Eta jende askok nahi lukete, edo lehengo mundura, bere mugetara itzuli nahiko lukete globalizazioaren porrota sumaturik, bizitza joriago, erresago eta ez hain mehatxagarri baten nostalgia dutelako. Baina zoritxarrez, oraindik gehiago existitu ezingo den mundu baten bila dabiltza. Mende honetako giza eta klima erronkei begira, mugak ez dira erantzun egokienak. Orduan, bai, diagnostiko hortarik abiaturik, gure helburua da, lurralde burujabe bat, jasangarri bat eta solidario baten alde, jotzea. Hazkunde ekonomiko hori biziaren berriztapena, oztopatzera eta bihurtzeraino iritsi da. Gure bizi baldintzen jabetza kentzen digu. Klima, lurra, ura, airea, etxebizitza, elikadura eta abar, historia, elkar antolakuntza. Orduan baitez badakoa da gure bizi baldintzen berjabetzea. Lehenik, eta behin, sistema ekonomikoak gehien mehatxatzen dituenentzat, aterpe gabekoak, ama isolatuak, pertsona izinduak, zaharrak. Gure bizi baldintzek ez dute mugarik, klimarekin hasiz, gainontzeko guztia horren menpe baita. Beraz, defendatu behar ditugu eta indartu, gaur egun gure lurraldeak, gu denak hartzeko eta elikatzeko gai izateko. Eta baita ere gure ondotik etorriko diren guziak. Orduan gure bizien baldintzen ber jabetza hori da, buru jabetza deitzen duguna. Bere lurra eta atmosferarekin bat egiten duen lurralde batean bizi nahi dugu. Biziaren, zaintza berriz lehentasunetan ezarriko duena. Giza neurrikoa. Xede unibertsal horiek gauzatuko dira lurraldeen aniztasuna eta haien berezitasuna soziala, ekologikoa eta kulturala kontuan hartzen baditugu. Bizi eremu bakoitzari egokitutako moldeen arabera gure bizi baldintzetaz jabetuko gara. Barkatu, irakurtzen dut gehien bat, ez baitut oso ongi prestatu. Orduan, hori da, Euskal Herriko borroka sozial, ekologiko eta kulturaletan engaiaturiko biztanle gisa, naturalki Euskal Herria hautatu dugu burujabetza horien berkonkistatzeko. Eta, beraz, 8 edo bai, bizi baldintzen atal guzietan burujabetza hori berreskuratu behar dugu. Orduan, lehenik, elikadura burujabetza. Euskal Herriko laborantza, bertan bizi direnak elikatzeko gai bilakatzea. Etorkizuneko klima goraberei erresiliente egitea. Lurren artifizializazioarekin amaitzea. Handeaturiko lurrak sendatu. Ekoizpena eta kontsumoa berkonektatu. Uraren kudeaketa udalerriei itzuli. Hiri inguruetan ahal diren guneak elikadura ekoiztera berresleitu. Bigarrenik, energia burujabetza. Gure beharrak berriz zehaztu, neurritasun eta zuzentasun gehiagorako. Euskal Herriko eguzki, haize eta errekatik nagusiki etorriko den energia bat ekoizteko, banatzeko, erabiltzeko elgarrekin erabaki. Gero etxebizitza burujabetza, etxebizitza duin eta eskuragarri bat izateko eskubidea, bi etxebizitza ukaiteko eskubidea baino lehen. Espazioa eta energiaren erabilera modu eraginkorreko batean pentsatu. Gero gizakian zentraturiko ekoizpen burujabetza bat, ekoizpen sistema berbideratzea, trantsizio ekologikoa bermatuko duena eta pertsonei loratzeko ahala emanen duena. Ugalketa lana, hau da, edo zaintza lana eta lan domestikoa, guaino nagusiki emakumeen esku dagoena, aitortu eta hobekio banatu. Ekonomia burujabetzan lanaren eta ekoizpenaren helburuak zeintzuk diren eztabaidatu, elkarrekin zehaztu gizarterako onurarako diren oinarrizko beharrak, bertokiratzea, ekoizpena bertokiratzea eta berbideratzea, burujabetza sozialan komunitate zabalak berreraikitzea, elkarren arteko segurtasun bat berreraikitzea, elkartasuneko burujabetza, lana eta aberastasunen partekatze erradikala gure lurraldeen barnean, eta hori da, klima aldaketak eskatzen duen mundu mailako elkartasuna plantan ezartzea, ajera eginez ezin biziak bilakatu diren herrialdeetatik ihes egiten dutenei. Eta azkenik kultura burujabetza, gure memoria kolektiboa berreskuratzea, gure hizkuntzen eta hizkuntza eta historia, herriaren ohiturak, eta abar. Beraz, gure hausnarketa da, ekintza guzti horiek eramateko eta klima aldaketari hoberen aurre egiteko, lurralde maila dela ekintzarako eremu aproposena. Hori da, gure, bai, hori da, klima bizi eta lantzen den lurra, ura, airea, lantokiak, janaria, atseden edo sorkuntza guneak, haizearen, eguzkiaren, uraren energia, historia, kultura, hori guztiak du gure lurraldea osatzen. Eta hezur mamitzen gaituzten gauza horiekiko loturak alde batera utziak izan dira, edo balio ekonomiko huts gisa kontsideratuak izan dira. Lurretik deslotua den ekonomia garatu da, hazkundea baizik bilatzen ez duena. Orduan, bada garaia zangoak lurrean berriz ezartzeko. Elkarrekin eta ahal bezain sendoki prestatu datozen arazo klimatikoei aurre egiteko, arazo horiek larritu gabe karbono fosilen erabilpenarekin. Urritasun, eraginkortasun eta energia berriztagarrien iturriak maila lokalean dira pizten. Beroketa efektuko gasen isuriketen murrizteko ekintzen 50%-tik 80ra eta egokitzapen ekintzen kasik 100% estatu maila baino maila txikiago batean eramanak dira. Halere, mundu mailako baitezpadako elkartasuna bat eraiki behar dugu. Gizadiaren historian lehen aldiz, mundu mailan baitezpadako elkartasunaren desafioa pausatzen da, aldaketa klimatikoarena. Estatu batek klimaren borrokari interesik ez izateak edo berotegi gasen emisioen txikitzean ez parte hartzeak, azkenan, herri guztien burujabetzaren aurka eraso bat da. Hori da menua, Saritza. Denbora pasatu zaigu, 33 da, baina hori da pixkat, ikusteko nondik bizi ze ibilbide egin duen, eta hala gogoeta maila noraino ari den, eta hori da lantzen ari den, dokumento bat, ez, pixkat, ahalduntze hortan, eskala ezberdinak ikusteko, gogoetatzeko, eta, orai hori Saritzan balin bada, gero atal bakotxarentzat, hemen atzemaiten diren atal bakotxarentzat, garatua izaiten ari da, justuki, aterabide alternatiba zehatz batzuren, pista, eta, txosten hori aterako da udazkenean alternatiben, herria aurretik, eta karia hortara ere, denek bizitzen ahalko duzue hori. Bukatzeko zen, erraiteko erakusteko hor, hori, txikitik eragin, edo guretik edo lurraldetik eragiten ahal dugun bezala, beste munduko lurralde guztiek ere koherentzia hori edo ahal horiek, beren esku hartzeko eta ganatzeko paradak badirela, aldaketa klimatikoak denak batzen gaituen une honetan, elkarlana ere sustatuz, eta bi eskala horiek lantzeko premia da pixkat erakutsiko bai txostenean eta bai, alternatiben herrian. Hortan bururatuko dugu gure saioa, ez denbora gehiago hartzeko, ez da asko eztabaida izan, baina dudak edo balin badituzue, bat guk igorriko dizuegu testoa, hasteko Loreak edo ukango du, eta bi, dokumento batzu badituzue, eta hiru, ongi etorri, urriaren 4ean txirrindulaz, Xiberotik goiti Baxe Nafarroara, eta 5ean, Baxe Nafarrotik, Nafarro eta Gipuzkoara, bukatzeko 6an Baionan, eta 7an ere Baionan, hau guztia orain hobekiago sentitzeko, ikusteko, ezagutzeko, partekatzeko, eta denen artean, posible dela erakusteko eta indar ahalduntzeko denak. Mila esker. Momentutxo bat, igual, eskerrik asko Xabier eta Anaitz. Inork, galderaren bat edo baduzue? Gauza asko entzun ditugu eta, ikasteko denak, asko dira. Baina hor aipatu duzutenean lorpen txikiak, helburuari lotuak behar dutela izan. Ez dakit, horren adibideren bat edo eman zenezakete? Bai, bat, adibidez zen, biziren hastapeneko bat emaiten ahal da, txirrindularen arloan, hiria Baiona, Angelu eta Biarritze oso gaizki antolatuak, nahiz eta 120.000 biztanle ukan, ez zuten alternatibarik eskaintzen autoari. Eta sarrera bat izan zen, hainbat kidek esan zuten, garraioen kontua latza da, gure herrialdean eta eskualdean haiek dute egiten berotegi efektuzko gasen isurketa handi bat, parte bat, nahiz eta aireportua gehi autoak, eta autoetan, bada bakarrik erabiltzaile bat, eta erdi, oso gutxi ez dako autoa kolektiboki erabilia, alta gauza asko distantzia bizikletaz egiten ahal ziren. Bat, egin zen, inkesta bat, 1000 txirrindularien gana joan eta bideetan egon eta paperak bildu eta internet ez zen garai hartan egin hortan erabiltzen, eta ikusteko diagnostikoa, zein dira arazoak gure egunean erabiltzeko. Bi, hortik landa, txosten bat nun biltzen ziren. Hala, hemen 30 puntu, 3 hirietan oso latzak direnak nun txirrindula ez da erabiltzen, zenta hau ez du egin udaletxeak, hau ez da, segurtasunetan, hau ez da normetan. Eta hori eraman, udaletxeei, haiek teknikariekin, aldatzeko garai parada ukan zezaten, Udaletxe hainbatek ukan dute beren hitzordua Biziko kideekin, Biarritzek ez zuen ez da erantzun. Frustrazioa, herritarrei ez dute erantzuten, eta gutuna igorri, alden kanal guztietarik galdea egin, hitzordua egiteko beste guztiekin bezala egiteko, txosten horren validazioa, eta ze egiten ahal duten, ze aurreratzen ahal duten. Eta jakin genuen guk, Bizik egin zuela, Biarritzeko udaletxeak ez zuela erantzuten, baina beste momentuan, lehen aldikotz egiten zuela autoen foro bat Irati erakusgela animale batean, eta orduan, hor, kide batzuk ukan zuten ideia, hor ez dago onargarria, ez du kasu egiten herritarrek galde egiten dituzten eta proposatzen dituzten alternatibei, hobekuntza batzuk ekartzea, gutxiago autoa erabiltzeko eta gehiago alternatiba batzuk txirrindularena erabiltzeko, eta atea zabaltzen du auto gehiago erabiltzeko erakusketa animale bat egiten lehen aldikotz. Eta 41 kide, larunbat goiz batez, animatu ziren, batzu, publikoan sartzeko, eta han txirrindulekin eta auto saloinean ibiltzeko, eskupaperak emaiten, eta beste 5-6 teilatutik sartu, eta han prentsa gomitatua izan zen ere saloira, tenore zehatz batean, erakusleihoko, azoka hortako teilatutik, pankarta erraldoi bat, Biarritzek, 0 kilometro txirrindulentzat, bizikletentzat, eta autosaloin bat normala ote da hori esplikatzeko nola holako kontradikzioa da zen, erronka aldaketa klimatikoa gero eta gehiago onartzen hasia zen garai batean, eta kazetariek ja segidan udaletxea deitu zuten, eta udaletxeko ordezkari batek behar zuen erran, bai, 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 datorren astean behar naiz topatu haiekin, harremanetan naiz eta dena. Bilkura txipietan, hori zen, zonbat militanteen lana egon behar izan zen, saihestu, ez genuela lortzen ere ukaiteko hitzordua, 15 egun berantago hitzordua batzen harekin, eta ikusteko ze plano zituen eta dena, eta holako, elementuekin, gai hori ere beren zerrendan ezarri zuten, eta hitzeman ere egingo zuela zertxobait, txirrindulen arloan, hobetzeko bere egoera, eta behin hitzeman eta gero bi erlotan behar da. Ekin, bat da hitzemanteko alde oneruntz joaiten direnak, eta bi da hitzemana dena gauzatzeko. Eta hor ere beste kanpaina bat egin zen, zen eta asko denbora eman zuen txirrindularen arloan, hitzeman zituen plan horiek eta hobekuntza horiek gauzatzeko, eta hor egin zen beste kanpaina bat, ez dut, hainbeste menperatzen eta ez aitzeko, oso erakargarria dena eta erakus, grafikoa zen, eskainiko diogu udaletxeko auzapezari, txirrindula bat, eta horren inguruan egin zen, kanpaina berezi bat egiteko, guk nahi diogu eskaini bere hiria egokitzeko horri buruz eta erabil dezan, eta kanpoari buruz, komunikatzen zen horrekin, aldi guztiz eskainiko zen txirrindula hori prentsari erakutsiz, ekitaldi berezi batzutan ere hori aurrean emanez jendek argazkia emaiteko beren buruarekin txirrindula hau eskainiko dugu udaletxeari hobetzeko egoera denen onerako eta dena, eta poliki poliki udaletxe hori hainbat, hilabetez egon zen kanpaina zen, eta Olentzerok eman zion abenduan txirrindula eta udaletxeko auzapeza etorri zen, eta holako teknikak, garaipen txipi batzu, bai, eta gero hura etorri zen, auzapez bilakatu, bere ordezkoa auzapez bilakatu zen, eta etorri zen ere esplikatzera bere plan hori nola zen, eta zeinetan ziren mugak, eta hala. Eta horrek eman du, hutsune batzen gunea Biarritzekoa egokitzen hasi dela, baina asko lan egiteko da, eta zen, hala, blokatxe batzu, gutxienez ja, badakizu, hori lortu dela eta aurreratu dela, txirrindularen gaia ez dela tabu, baina behar dela jarraitu, alternatiba horiek, indartzen, autoek, ez dezaten hainbeste, justifikazio ukan edo presentzia ukan. Hala, txipi bada, hobeki kontatzen altzera, baina, horiek izango dira, beste adibide batzu, beste arlo batzutan garraioari lotua baldin bada hori, beste batzu izango dira ere, bankuen inguruan, fosil inbertsioak egiten zuten banko batzuri, agertu ziren proiektuak zituztela, frantses bankuak hemen berde presentatzen bere burua, baina Australiako, ikatz ustiapen proiektu batean finantzatzaile bezala agertzen. Bizik erran zuen, zuek, zuen finantzatzen duzue edo lantzen duzue proiektu bat nun honenbeste tonelada CO2 ezarriko diren, atmosferan, ez dakit zenbat mila, 1,5, ez dakit zenbatetan kalkulatzen zen, guk egingo dizkizu 1,5 tonelada ikatz zure agentzian utziko dizkizugu. Eta holako mobilizazio kanpaina bat izan zen, haieri grafikoki erakusteko zuen lanak, hori egiten du zehazki. Eta, bankuarekin hitz egin, bankuaren aurrean konferentziak egin, bankuan hori guztia antolatu zen aurretik eta dena publikoki, eta, azken finean bankoak ez zuen, igorri zuen bere zuzendaritzari, Parisekoari, elementu batzu eta dena, saretzen hasi zen Biziren lana beti da kritikatu, proposatu alternatibak, sare lana egin, eta hor,. Bi kamioi agertu ziren, tenore zehatz batean, bankuaren aurrean, ikatz horiek grafikoki ezartzen, eta kontua zen garai hartan bazirela Nazio Batuen mailan beste klimari buruzko gailurrak, eta orduan ia irudimenaren arloan gehi proiektu hori nazioartekoa, gehi beste batzuk errepikatzen zutela ekintza, badakigu hasteko atzera egin zuela banku horrek. Biziren aportazio xume bada, kolibriaren kontua izango zen, baina horiek du erakusten, bai, gauza txipi batzurekin, eta buruan emaiten du, bai, inbertsioak bankua nahiz eta garbi erakutsi bere burua, bankuak ze egiten du diru horrekin, eta beraz ez baldin bada hori planetaren gerako, banku hori ez da berdea izango, nahiz eta berak bere bulegoetan oso txukun izan, eta edifizio garbiak ukan, eta ekologikoki nahi duzun guztia, orduan da bankuak ze egiten du, edo aldatzen duzu bankua, edo alda bankuz, eta holako mezuak pasatzeko. Ez dakit garaipen grafikoak ziren. Bueno, orain xeratzatuta, baina kaffe tartea egingo dugu eta azken saioa. Hemen beko maiza, oso bezala. Bueno, azken beste bat.